Kaixo egunon, ongi etorriak Donostiara, ongi etorriak Antigo auzora. Antigoko pelota txapelketaren Euskal Herriko torneorik zaharrenetariko bat, zaharren aspaldi bada. Antigoko pelota torneoaren nioen azkenera iritsi gera. 11 jaialdi, gaurko 11garrena, atariko bi, txapelketakoak, ligilakoak, gaur finala, gaur azkena, eguraldi paregabea, temperatura zino beagorekin, orain arteko jaialdi denak arratsaldetan izan ditugu. 8 arratsaldeko 7etan, 2 arratsaldeko 6etan, gaur larunbata goizeko 11etan. Bitxia da, final hontarako jendeak ze ikusmin zuen, eta gu ere oso goiz etorri gera, eta agurtu dugun lehenengo pelota zalea, gero entzungo dituko bere hitzak, atera kontuak 7 gutxitan etorri da. Eta 7 eta laurdenetarako ja baziren 30 pelota zale edo gehiago. Sarrera bila etorri den bakoitzari, 3 sarrera zegozkion, eta egia esan, etzen harritzekoa, hemen takila, goitzeko 9 ireki baldima dute, batzen harritzekoa esaten ari naiz, 9 eta laurdenetarako sarrerarik gabe gelditu izana. Oraindik armailak ez dira denak bete, baina betetzetik ez dira urruti ikusten duzuen bezala. 3 partidu, 3 final eder, aurrena amakomezkoena, 11etan xuxen hasikoena, Etxegarai eta Gaminde Gerriko Gorriz, Zabaleta eta Mendiburu Gerriko Ordinez. Laster izango ditugu protagonisten hitzak, bereziki agurtu duguna Etxegarai izan da, bere hitzak entzungo ditugu. Ondoren promesa mailako finala, Zestauk eta Garainok Etxeberria eta Leoneten kontra jokatuko dutena, ligilan partidu bera jokatu zen, eta arazorik gabe Zestauk eta Garainok lortu zuten garaipena 22 eta 11koaz. Eta elite mailakoa ere aparta azaltzen da. Arrekalde eta Apezegia Gerriko Gorriz, Apezetxea eta Loza Gerriko Ordinez. Loza, debutari izango dugu azaroaren 15ean oker ez baldin banago, Azpetxearekin. Rekalde ere Azperekin debutatzetik gertu da. Apezetxea bera ere esango nuke 2026an debutatzeko moduen izango dela, eta Apezegia, hau baikoran esan eta ari da entrenatzen eta baikok egingo du bare erabakia. Espero dugu ere, ikusren artean lehen agortu dugulako, Ignacio Arrandonea, Azpeko kidea, berarekin hitz egingo dugu, baina orain gure kontaketa tokira doaz, Antigoko txistularien doinuak entzuten ditugunean, nioen gure kontaketa tokira goazela, eta bere entzungo dituzue, pelotalekura etorri den lehenengoaren hitzak, sarrera bila etorri den Oiartzuar Mari Joseren hitzak. Aurtengoarekin 8 edizio, 7 urte, 8 edizio, Txiren elkarteak antolatzen duela, Antigoko pelota torneoarekin batera argazki lehiaketa. Goizeko 9 eta laurdenak, 9 eta 15 minutu dira, eta 11etan hasiko dira Antigoko finalak. Baina jendea 7 gutxitan etortzen hasi da hemen hilada eginez sarrerak erostera. Eta sarrerak lortzeko lehena, Mari Jose izan da. Egunon, Mari Jose? Egunon. 7 laurden gutxitan, segiten zen hemen? Ez dela elitxeman itzen berandu, sarrara gelitxiko nintzen, eta lemailen etorri. Zetorri zera bakarrik, eretxeko lagun gehiagorekin? Jobarekin. Jobarekin. Bai. Eta zema sarrera hartu dituzu? 3 eta 6. Niki. Merezi altzuen goizotortzeak? Bai. Finalean sekulan etorri, beti lan atokatu zait, eta banakan gogu atortzeko. Txapelketan zehar ikusi zitut hemen, Oiartzuarra zera. Pentsatu nahi dut, oien animatzera etorriko zera, eta Mikel animatzera ere. Bai, eta unaixek egolaztu nire etorri naiz ikustea, eta ez ondo guztua. Gustatzen nahi bentikan fronto jau. Ez da gaur finala, zure lehenengo finala, baina ez da lehenengo aldia Antigora zatu zela, txapelketan zehar hemen ikusi zaitu. Bai, etorri naiz, ikustea. Aizu, eta ze berriketa ali egiten duzu jendearekin, ze 7 gutxitatik, sarrera, 9 lortu duzu, zu izan zera aurrena sarrera lortzen, ze berriketa ali egiten da hor? Bueno, dena pelotan inguruan, haitu Rekaldek ekolasten dula, eta batzu Rekalde animatzea etorri dira, arruaketik esan diate, etorri diela, eta hola izketan haitu pelotan gantik ganta hola. Eskerrik asko Mari Jose eta gozatu. Bale, mi eska zuri. Mari Jose, Oiartzuarra, Oian Etxeberria, pelotaileren izeba, eta pelota zale asko izan dira goizean goiz etorri direnak, eta pena ematen digu, baina pelotaleko honek beste asko bezalaxe daukan edukira dauka, eta goizeko 9 etorri diren batzuk sarraretik gabe gelditu dira. Asier Arteaga izango dugu gurekin goizean zehar, Asier, egunon? Egunon. Ez harritzekoa, Antigoko pelotalekuak beti izan du, beti sortu du ikusmina,
ez harritzeko gaur ere jendea kanpoan gelditu izana. Bai, urteroko legez ikusmina handia, gero, bueno, pilotaleko itxizutenetik eserleko kopuru ere pixka bat mugatu zen, eta bueno, horrek ekartzen du, jendea kanpoan geratzea, baina esango dugun bezala, seinale hona da. Seinale hona da, inolako zalantzarik ez dago. Pelotari bakoitzak bere jarraitzaileak ekarri ditu, eta asko izan dira ere ezin izan dutenak onuntza etorri, eta badakit telebistaz jarraitzen izango direla, beraiei onuntza etorri zeraten batzuk, eta sartu ezin izan zeratenok, etxean gaititu zeratenoi, guzti hori ere agur bero bat. Partidurako lau protagonistak berotzen ari dira, Etxebarai, Gaminde, Gerriko Gorri, Zabaleta, Mendiburu, Gerriko Ordinez, goazen lau protagonistako batekin Magi Etxegarai oinategararekin egindako hitzak entzutera, orantxe ordu erdi inguru. Emakumezkoen finala hasteko gutxi falta da, eta final honetan izango ditugun protagonistak, Etxegarai eta Gaminde, Zabaleta eta Mendiburu. Eta mentxe gaude pilotalekoaren kanpokaldean, Azkoitiar batek Alberdi eskultore handiek egindako eskulturaren parean, Euskal pelotariari omenaldia. Gurekin Maialen Etxegarai, egunon? Egunon. Esaten zenean, gaur oso goiz ibili zerela, inoiz baino goizago pelotaleko batera etortzeko. Bai, gaur goiz iratzari behar izan gara, azkenean partidua maiketan izan arren, txapelketa berezia izan da, bakigu frontoia beteten dela, eta bueno, lasai ibiltzeko. Horri dena aldatuko du, ritmoan, bai, gosaria, bidaia, dena aldatuko du. Bai, azkenean dana aldaketan da, dana goizau, baina bueno, ez? Betiko rutinia hartuta, iguala egin, azkenean lasaitasuna mantengetako final baten aurrian. Bueno, Zabaletaren kontra, Koiuriren kontra, behin baino gehiagotan jokatu duzu, gaur ze partidu espero duzu? Bai, behin baino izetan jokatu, eta horretik oso partido zaila izango dela, azkenean momentuan dauen aurrelari onenetakoa dela esango neke, gaina atzian Mendiburukin pareja hona egin da, azkenean oso bikote segurua, baina bueno, enaraketani gure jokua ikenbu bakigu behintzat partido bat ingula, edo saiatuko garela, eta ber txapela lortzen duen. Finalerdia ikusiz, bai zuena eta bai bestena, ematen du oso partido horrekatu azaltzen dela, ez dakit? Bai, bueno, azkenean partido horrekatu izango da, fronto honetan saia jokaketia, eta horrek behin ikuste dut asko kondizionako dela partidua, baina bueno, bai, partido horrekatua izango dela esango neke, eta berba jentia behi disfrutekin dauen. Agatsi zen ella, eskerrik asko Maialen, da suerte. Eskerrik asko. Orainera begira dagoen espazio bat da ingurunea. Badago bizitzen geratzeko aukeratu dugun leku bat. Hazteko moduko txokoa. Itzultzeko moduko helmuga. Loyola gara. Une berezien, proiektuen eta etxe bihurtzen diren guneen sustatzaileak. 50 urte baino gehiago daramatzagu presente Euskadin, Nafarroan, Valentzian, Andaluzian eta Katalunian. 100 sustapen baino gehiago, 5.000 etxe eraiki eta 5.000 amets bete ditugu. Konpromisoa dugu kalitatearekin, teknologia berriekin eta jasangarritasunarekin. Loyolan, badakigu pertsona bakoitza, familia bakoitza berdingabea dela. Horregatik, bila dabiltzan etxea egia bihurtzen dugu. Loyola, bizitzeko espazioak. Euskal Herriko torneorik zaharrena nioen, txapelketari zaharrena, 77 edizio, eta gaur udaletxetik ordezkaritza handia, Gabarain, Kiroletako zinegotzian, Ekane Arzalluz alkate ordea, Marije Idoeta eta Eneko Goia, Donostiko alkatea, egunon, Eneko? Bai, egunon, eta gustora, badakit txapelketa bikain joan da, frontoia handitu beharrean egongo gea da dirudi, zeren ez da etorri dan jende guzti hartzeko gaitasunik izan da hori, bueno, arazoa da, baina arazo podita, kontrako aukerrago izango ditzake. Bai, hemen garai baten 200 lagun ere sartzen ziren ala moduz, garai bateko anoetan egungo atanon 3.000 sartzen ziren bezala, baina bueno, dagoena dago, gauza da, bitxikeria modura esango dizut, lehenengo ikusleak, 7 gutxitarako etorri direla sarera bila. Eta 9 eta laurdenetarako, 9 irekidea takila, eta 9 eta laurdenetarako sarerarik etzegoela. Bai, oda esan digute etorri genean, da, bueno, zeina de ona, baina esate dizut, igual planteatu berko dugu, hemen zehose ditia, oaindikan kapazitate handigoa emateko, adako eskaria egon da. Bueno, zuentzat ere importantea da, Donostiak hainbat torneo baditu, Altzan badu Galdezarrean, badu Egian, Antigokoa, pelota sustatzen ari zarete, ikusi besterik ez, atzo bertan ere atanon 1000 lagundi gora izan zirela, ona da, Antigoko torneoarekin ere bat egitea. Dudarik gabe, Antigoko torneoak dauka ezaugarri bat, eta da zaharrena da,
eta 77 ediziotan irauteak badu bere meritua, ez? Horrek esan nahi du, atzetik dan asko dago da, eskuzabaltasun handia dago da, bodondersak daude da, hau bizirik mantentzen dutenak, gure kirola da, gure izaeraren parte dan kirola da, eta nik uste ezinbestekoa dela hori sustatzea, bultzatzea, eta poza ematen du ikusteak, erantzuna badago da, ez? Eta grina badago da, pilota zaldeen arteko grina mantentzen du da. Bueno, torneo batzuk aipatu ditut, bat ahaztu zait, Añorgakoa, ez duke nahi Añorgakoarek azertzea. Ez, Añorgak ere bai badu bere torneoa, eta nere dan ederra egiten dute. Goiz on bat ea pasatzen dugun eneko, eta partidu on batzuk ikusten ditugun, eskerrik asko. Seguro bai, etzada izango da, eskerrik asko zuen. Alkatea eta berarekin alkatetza osatzen duten beste hiru zinegotzi. Bagoaz berriro gure kontaketa tokira, ja prest ikusten ditudanean, Antigua auzoko txistulariak, epaileak ja deika 4 protagonistai, berehala izan batean 5 minutu barru hasiko da hemen emakumezkoen mailako finala. Bueno, bakantzan egin beharrekoak egin ditugu, ez dakit gaur 11etarako noski ez dela hasiko emakumezkoen finala, ala espero genuen, ala nahi genuen, baina neskak hemen ari gira berotzen, eta hasier artega, bi finalerdiak ikusiz, bata Goiuri Zabaletak eta Ane Mendiburuk irabazuten Arraiza eta Erasunen kontrakoa 22 eta 11akoarekin, beste finalerdia burrukatua, oso burrukatua izan zen, Maialen Etxegarai eta Kamindek irabazitakoa Aizane Ibarrola eta Olaz Ruiz de la Rabenderen kontra 22 eta 20akoarekin, badakita horreko partiduak ezer gutxirako balio izaten dutela, baina bueno, beti guri referentzia modura balio ditugu gauza komentatzeko. Bai, beti balio izaten dute pixkat ikusteko, ez? Pelotari bakoitza nola aurkitzen den, ze joko puntutan dagoen, bueno, eskutatik eta ere bai nola bilen, baina beti diogun bezala, finala da, eta semifinalak ja azuta dago, ez du balio zertarako, eta gaur hoberen izaten denak horrek eramango dutxe pelatxera. Lan berezia ematen aldu emakumezkoentzako pelota jarri, elite mailakoentzako jarri, promesa mailakoentzako jarri, lan berezia ematen du horrek? Ez, azkenean beti jartzen dugu pelota, bueno, jartzen dudan pelota dira frontoira begira, eta ikusi ere egin gabe kartelean zen jogatzen duten. Frontoiratzeko honenan pilotak, eta ben uste dut pelotarako honetan bete bilatzen duena da, batetik anoski pelota bajuak izatea, zergatik bestela partidua hautsu egingo izatekelako, bestetik hotxa, pelotaren hotxa ere benik garrantzia handia ematen diot, eta gero hoxe, izan da ja pelota bat jokatzen uzten duena, eta pelota partidua alik eta honena atera daia. Ez dakit atzo atanon izan zinen, baina izan espazioan seguru telebistatik jarritu zenuela. Bai, ikusi nuen, etxetik ikusi nuen bai. Pena, zure hartolak galtzea, Altunan erakustalia, bai. Altunak eta Ratustak nola irabazi zuten hartola eta iztuetaren kontra 22 eta 6. Bai, galtzea baino gehiago emandako itxura, pena horre itxuragatik, ez galdu gara irabazi beti diot. Ez dagoela euneko gure esku, Iñakiren kasuen, bueno, partidu ona egin eta galduta joan bazen etxera gustora joan zen, baina atzo gero audio bidale izidan ez, eta bueno, zen bat ere gustora joan. Eta bueno, bihar beste aukera bat izango du eta orain ja biharkoari begira. Ikasi atzokotik eta biharkoari begira. Bueno, bagoaz pelotarien aurkezpenera. Abuztuak 30, Antiguoko pelota txapleketaren finala. Garai baten, sasoi baten eta ez dira inbeste urte. Iraileko 10 eguna jokatzen ziren hemen finalak. Irailaren 9. Gero ekarri zen abuztuko azkenengo igandera, baina azkenengo urteetan, abuztuko azken larun batean jokatzen dira hemen finalak. Gaur protagonistak Gerriko Gorriz, Maialen Etxegarai, Oñatiarra, 19 urte, metro bat eta 62 zentimetro, bere atzelaria Laukizkoa, Enara Gaminde, 18 urte, metro 62 zentimetro, aurkariak Gerriko Gorriz izango ditugunak Goiuri Zabaleta Leitzarra, 16 urte, metro 65, eta Uartetik, Nafarroatik etorri zaiguna, Ane Mendiburu, 20 urteko neska, metro 60 zentimetrorekin. Antiguoko txistulariak eta beraiekin pelotariak eta bi epaileak. Pello Trantxe eta Mikel Txaperena.
Txizulariak eta pelota zalen txaloak lau protagonistei. Asko espero dugu partio ontatik, leheno Maialen Etxegarek esan dugun bezala askota jokatu du Goiuri Zabaletaren kontra. Gizen ustetan bezala hemen aurrelariak, hasier luzitzen dira. Eta beti nabarmenago geltzen da aurrelari jokoa, baina aurrelariak luzitzeko atzelariak lan egin beharra dauka. Bai, noski, eta final horrekotan ere ikusi genuen, ez? Eta askotan atzelari batek lan ona egiten duenean, aurrelari gauzak asko ere zelaizko, zergatikan esan dugun bezala pelotak bajuak dira, frontoientara behar delako, eta hemen atzean jartzen bada pelota, oso zaila da kentzea aurrelariari, eta aurrelariak aukera egiten du tanto amaitzeko. Pelotaren aurkezpena egiten, emakumezkoena dugu lehena, ondoren elite mailakoa, ondoren markatu promesa mailakoa, Joanez Estau eta Intza Garainok Oian Etxeberria eta Mikel Lenetanko eta jokatuko dutena. Txapeketan zehar ligilen partida bera jokatu zen, eta gura Estau eta Garainok irabazten, 21-amaikakoaz, eta ondoren elite mailakoa, Rekaldea Peztekia, Pezetxea Loza, Carmelo Lozari oso partido gutxi geltzaizkio, gaurkoan finala, gero lezokoa izango du, eta profesionaletara, hasier, eta horrekin batera ondoren pasatzen Rekalde izango da urten bertan, eta gero Apezetxea, segurunik 2026ko udaberrian. Bada zerbait. Ez dut ondo entzun, Iñaki, entzunerekin. Ez esaten dizut, aurrena profesionaletara pasatzen Carmelo Loza izango dela, eta gero urrengoa pasatzen Rekalde izango dugula, Gabona baino lehenxiago, eta urrengoa segurunik Apezetxea 2026an, beraz, afizendutan, horiek batera ikusteko, ia aukera bakarra partido baten nagusi. Bai, horiek aspekoak esan dituzu, ez? Unai amian bazut ditu, uste dut, bai kokoa, Unaiek ere bai irailean 19 debuta egiten du, eta bai, gaur bentsat aukera hauek ikusteko, eta Unai ez banago oker, Lizartzako festetan du azkeneko partidua, eta 19an ja debuta. Así que, esan nuen aurreko astean ere bai, seinale hona da, enpresek debutak baldin badituzte programatu da, pelota horrendik ere bizi dagoelako, ondo dagoelako, eta hori seinale hona da beti. Pelotaren aurkezpenarekin jarritzen dugu, Gerriko gorriz ditugunak aurkeztu dituzte, Etxegarai eta Gaminde. Eta Zabaletak badakit sekulako jendetzak harri duela. Txaloen termometroa paretsu dago. Ez batentzat gehiago, ez bestearentzat gehiago, paretsu dago. Baina lehitzatik gaur, esango dute, 40 laguntik ekora etorri direla. Goiururen atzelaria, Ane Mendiburu. Lau pelotariretik txikiena, Ane Mendiburu. 1,60 zentimetroarekin. Zentimetrotan gehien, Enara Gamindek. Mendiburu oino 12 gehiago, 1,62 Sakeak gorri, sakea Maia Etxegarairentzat. Gure prest, gure tasuneria abian jartzeko eta bereziki gure kronometroa martxan jartzeko. Bai, iruditzen zait gorriek pelota bizien atera dutela, okerez banago, laugarren zenbakidun pilota, eta iruditzen zait urdinentzako ere txarraz dela izango, eta balitekela berarekin jokatzen jarraitzea. 11:06 minutu, Antigoko emakumezkoen finala astera doa, sakea Maialen Etxegarai, Oñatiarrak. Hor da Maialen, laugarren kuadroan bote egin, sakea erdira, eskuinez Mendiburu jaso. Atzera Etxegaraik. Mendiburu kaskarrez eraman. Etxegarai, dengo gunean asko gustatu zitzean. Ezkeraz Mendiburu geraman. Horainik Zabaleta ez da jokoan sartu. Ara, bekira. Ez zuen pelota txarra Etxegaraik, baina xier ezkerrez txokoan galdu egin du. Eta gorrian aldeko, urdin aldeko barkatu lehenengo tantoa eta saskira doaz Zabaleta eta Mendiburu pelotan datzera. Bai, misteriorik gabeko pilota, eta bueno, balitek izatea finalaren nervioak, eragin diotena akatxori egitea. Sakera Zabaletako, Juri. Sake arroa atera du. Ezkerrez erantzun
Gamindek, Zabaleta. Gaminde. Mendiburu jaso. Gamindek irutarrik ditzakora, Zabaletak ezkerrez jaso. Etxegarai. Irutik ezkerrez. YouTubeko sticker bat. Eskuine Zabaletak bildu. Etxegarai atera. Zabaletak keinu. Mendiburuk eskuinez. Gamindek irutarritik. Mendiburu. Gamindek indartzu Zabalera. Mendiburuk eskatu, eskuinez jaso, ondo. Eskuinez jetxi Gamindek. Ezkerrez Mendiburuk. Etxegarai. Baiguri Zabaleta pelota bilatzekora. Eskuinez jaso Etxegaraik. Zabaleta tanto dominatzen, txokoan jarri, ezkerrez jaso Gamindek. Zabaletak aukera botera, indartzu Zabalera. Eskuinez Etxegarai ondo. Mendiburuk. Gamindek indartzu atzeratu. Mendiburuk eskuinez. Etxegarai. Iruterritik ezkerrez, gora. Etxegarai galdu duen bigarren pelota. Tanto peloteatua, Asier Artega, bi eta huts, momentuz, ordinak, segurogo. Aitantona jokatu dute, eta bueno, Etxegairentzako eta Asierona, bi faio egin ditu ezkerrarekin. Ea zintzen. Zabaleta sakea. Gamindek azkarrez erantzun. Liburu. Ez da txarretza gara erantzat. Indartxu atzen jarri. Eskuinez Mendiburuk eraman. Garai. Eskuinez Mendiburu. Gamindek gauti. Mendiburu. Gamindek aurrean utzi, Zabaletak ezkerrez Zabalera. Etxegariren pelotak adatzera. Mendiburuk eraman. Gamindek irutarritik. Hiru tantoak, orain artekoak, hirurak oso peloteatuak. Bai, oso peloteatuak, eta orain hau ere tanto hau laurak oso nuko. Ara, eta gorria beste utxekite bat. Aurreko biak Etxegare galdu ditu, hau Gamindek dejada botan izan du, hirugarren kuadrotik, baina behera bota duen pelota, urdinentzat, hiru tantoko errenta, Asier, hiru eta huts, hiru pelotak gorria galdu dituzte. Ez diote Asieron eman, eta Etxegarei ez Gaminde barkatu, uste dut gehiagoa zentratu beharko lukela Goiuri Zabaleta egitatzen, eta ez horrelako jokaldeak egiten. Zabaletaren sakeak Gamindek ondo jaso du. Eskuinez Mendiburu. Lautik Gaminde. Lautik Mendiburu. Gamindek eskuinez. Eskuinez ere laugarren kuadrotik. Mendiburuk azeretu. Gamindek orain ezkerrez. Dikain, Zabalean. Oso ongi. Zabaletak, ia kontrakatzatik jaso. Etxegarai, txokoan utzi. Ezkerrez Mendiburuk ere txokoan. Ezkerrez jaso. Jaso, aurrelari dago Mendiburu. Bado abere tokira. Atzera Etxegaraik. Zabaletak, dejada Zabalera. Falta. Epaiak, peio trantzai falta esan du. Bai, hortzizteko entzulua, horitzen egin beharreko jokalde eta oso ongi ikusi du, Goiurik eta bikain... Jendea itxalo jo du, segur ni pentsatuz barruan zela, Zabaletaren tantoa zela, baina ez. Ez. Beste adalako eta ez da etxalori jotzen. Nik uste marraren gainean izan dira. Takea, Maialen Etxegarai. 19 urteko Oñatgerra. Ordoa. Hartua baia, botegin laugarren kuadroan, sakea arrotu da, kenduz Zabaletari. Seitik gora, Mendiburu erantzuna, 2 eta 3, saketik egindako leheneko tantoa. Bai, oraingoz akatsez jositako finala hasi dugu. Orain arteko tanto guztiak Asier denak galduta. Galduak, bai. Gorriak 3 eta Oginek 2. Bueno, galduta Badin eta Etxegarira puntatuko dira hau, saketik. Etxegarai sakean, 2 eta 3. Bosteretik Mendiburu txokora, Etxegarai. Zabaleta jaso. Ezkerrez Gaminde. Zabaletak irutik. Gamindek ezkerrez Zabalera. Zabaletak txokoan jarri. Etxegaraik aukera. Indarrez azeretu. Boleaz Mendiburuk eraman txokora. Ezkerrez azeratu indarrez. Oso ongi. Bera. Bueno. Falta ez. Atzean Etxegaraik jarritako pelota. Boleaz jodu Mendiburuk. Baina txapara. Eta partidoko lehenengo berdinketa, Asier, 3. Bai, oso ongi Etxegarai. Esan duguna pixka bat Goiuri ebitatuz eta Mendiburu bilatuz eta ongi aurkitu du.
Mezureren bat bidali nahi baldin bat diguzue, txapeketa guztian zehar bezalaxe, lasai bidali zuen ustea eman, Aupa Zabaleta dio mendiburuk dira, Aupa Zabaleta mendiburu dio, Erik Etxegarek bidegitako mezuak. Ikusten dugu, ja, pelota zale asko zaudetela hortze guzti eskerrak. Kantoa jokoan, Iruna, Zabaletak utzi, mendiburuk lautik ezkarrez. Gamindek, irotaritik txokora. Zabaleta txokan utzi, Etxegarek jaso. Zabaleta kendu. Mendiburuk atzeratu. Atzerak akorrika dator Etxegarek genetiarra, gora. Aurrelari atzean jarrita. Eta Etxegarek pelotak adajo, baina goiko txapara bete-betean. Bai, pena zen, bikain gozatu du. Baina nik uste nahizuela bere aurrera pasatzea eta Gaminde atzera eta horretarako altura betxo bilatu du frontixan. 4-3. Goiuri Zabaletaren sakea. Sake atera du. Gamindek bostetik. Eskoinez mendiburu. Minde. Zabaleta txokora. Jaso Etxegaraik. Mendiburu bota dejada Zabalera. Etxegaraik jaso. Beti bere helburua hasier aldela Zabaletari pelota kentzea. Bai, eta urdinak ateratzen duen pelota pixka bat juxiagoa horregatik dira iruditzen zait, Zabaleta berak jokuan gehiago zatzeko. Atzera Bakoitza bere armak Zabaletak, ondo Gaminde. Zabaletak Zabalera, Etxegarek jaso, Zabalean utzi. Zabaleta jaso, Gaminde aurrera joan txapagainan mozu. Jaso mendiburuk. Gamendira, intentzia bai ona, biparetako batekin. Ez nuke esango intentzio hona zen eginaki. Biak hiruaren barruan zituen, atzera bota bat zuen. Bai, ez du mozko behar, Eta aurrekoa ere bai, aurreko mozketa. Biak hiruaren barruan, Zabaleta hor ere buruz baina egiteko aukera zen, ez du gozatu, baina atzera jotzea zen intentzio eta bai. Tanto polita. Eta neurketaren gogortasunaren adierazgarri, 8 minutan 8 tanto ditugula. Aminek erantzu sakea. Zabaleta txokora. Etxegaraik. Iparietakoa Zabaletak, orain ezkerrez berak airez. Gaminde aurrera dator, atzean jarri, mendiburuk ezkerra airez. Goian baino barruan. Gamindek txokora. Zabaleta jaso txokora. Gamindek aurrera segitzen du indarrez Zabalera. Mendiburu jaso, ze pelota jaso duen. Ara, txostegin dio eta tanto berak. Bai. Ez zuen pelota arreza, eta Zabaletik biltzerakoan pelotak txostegin, hasier, 6-3. Bai, ikusten zen, ez dakit txostegin gozen, baina ezker pareta eta hor eskubiz jarria zen, Gaminde eta ez dago hartu. Iruditzen zait ez dela bere armak ondo erabiltzen ari Gaminde, zergatikan joa bikaina du, eta frontixak gehiago aprobetxatuko balu eta gehiago atzera botatzen esoko balitz, nik uste minan bio egingo dutela. Zabaletak ezkerrez atzeratu. Etxegaraik. Aurrelari atzera joana zen, txokoan dejada Zabaleta, jaso Etxegaraik. Zabaletak ezkerrez, txokora, Etxegaraik, jaso, bolea Zabaletak, Etxegaraik, bitaritik jaso, Etxegaraik, orain Zabalera, jaso Etxegaraik justu, txokoan Zabaletak, Gaminde jaso, nazi handi joa tantoa, Gamindek ezkerra irezezin, 7-3. Tanto polita, Zabaletak egindako tantoa, polita. Bai, tanto nazia, polita. Bai, iruditzen da pixka bat hor Zabaleta jokua bera nahi duen eremura ematen ari dela. Eta Gaminde pixka bat bere honetik atera eta ikusten. Zakea Goiuri Zabaletaren zat. Hor da Goiuri, bote egin, laugarren kuadroan, sake atera. Gaminde bostetik ezkerra esondo erantzun du. Zabaletak bota dejada, tanto. Ederki moztu du. Txokoan pelota, 8-3. Zabaletak egindako bigarren tantoa. Udagorri baino zirrizta Udagorik, txaparen gainean. 8-8 partziala, Asier. Iruna gotetik 8-3. Bai. Zake Goiuri Zabaletak. Laugarren kuadroan bote egin, zakea Zabalera atera. Eskuinez Gamindek bildu, mendiburuk ezkerrez jaso. Etxegaraik utzi, Gaminde jetzi. Zabaleta juistu jaso, gorriak dominatzeko aukera daukate, Etxegaraik, dominatzeko aukera bai,
berak ere ikusi du, tantoa bukatu da, baina pentsatzen zuen bere alde bukatuko zuela, eta bere gantxa txapazpira 9-3. Bai, Etxegarai galdu duen laugarren pelota, egindatuko tanto gutxi galdutako asko hasier. Uste dut eskatu, hori txizetan ikuan, atxeden eskatu berra dutela urdinek, sagorriek. Bere notik atera eta ikusten dut biak arabiak eta ea pixka zuzen. Antigoko pilotalekua dena jendez beteta, eta badakit Antigoko tabernatan ere jende asko izango dugula, gero denbora zondo baldima gabiltz izango dugu, tabernaren batetik bulta egiteko aukera, baina agurtu ditzagun hor dazkagun tabernariak, bezeroak, pelotazaleak. Zarika tabernan, Olillosen, Antigoko bodegoian, Malandrinon, Aspaldiko, Urgain, Teresatxo eta Bentaberri. Denetan ez dakit, baina badakit gehienetan jarrita izango dutela YouTube bidez Antigoko pelotazaleok helbidearekin partida jarrita. Ikusten dut, gero elite mailako partida jokatuko duen Leonet, erabat bere luka, bere itxura, aldatu datorri zaigula, ilea moztu berria. Egungo gero beraiekin. Sakeak Goiuri Zabaletaren zantz. 9 eta 3. 6 tantoko aldea. 12 minutu, 12 tanto. Hor da Goiuri. Laugarren kuadroan bote egin. Amindek. Moztu Zabaletak Zabalera. Jaso Etxegaraik. Mendiburuk. Lauteretik. Amindek bota dejada Zabalera. Jaso Zabaletak. Etxegaraik airez. Zabaletak Zabalera utzi barruan da. Bildu txekora Etxegaraik. Jaso Zabaletak. Gamindek ezkerrez Zabalera. Mendiburuk botera. Gaminde laugarren kuadroan, ezkerrez. Zabaletak bitik. Etxegaraik atzeratu. Mendiburu lautarrian. Eskuinez Gaminde. Ezkerrez Zabaletak txekora. Etxegaraik jaso. Zabalera jokaldia. Jaso Zabaletak atzeratu. Gamindek ezkerra irez. Mendiburuk ezkerrez dejada utxekin du. Honek ere intentzia bai, intentzia beti da ona, Asier. Intentzioa beti da hori, emaitza bez beti. Bizitzan intentzia izan beharra dago. Eta importanten hori da, intentzio honez egitea gauzak. Alor guztietan. Ikusten dut, Gaminde bide errezetik nahi duela finala eraman, hau da, eta pilotaleko honetan oso zaila da hori. Eta Zabaleta bezalako pilotari bat aurrean izan da, oraindik eta zailagoa. Eta gehitxo da bilera joku aurrean nastu nahien. Eta ea gehitxoago lantzen duen tantoa. Tanto jokoan 4 eta 9. Mendiburuk eskuinez eraman Zabaletik. Gamindek iruterritik. Gainera badu gaia. Lautik Mendiburu. Gamindek jetxi txarra gainean, tanto. Ederki moztu du, ez zuen espero. Goiri Zabaletak alakorik egingo zionik Gamindek, baina txokoan ondo moztuz 5. 5 eta 9. Temperatura txekin ederra guraldi bikaina, pilenerako Asier. Plazerra egiten. Izan ditugun beroa joan dira, hotzik ez dugu izan, baina arratzaletan ja gauean temperaturare jetxi du, egun hauetan. Baina ez gaur ez dago inolako aitzakiarik. Eguzki ederrarekin gaude, temperatura baixoarekin, jendez lepo eginda pelotalekua eta tanto jokoan. Euskal Herrin bezain ondo nun batxen bizitzen da. Nola? Euskal Herrin bezain ondo nun batxen bizitzen da. Zaila. Zaila, Bai. Atea guztu etxeka, baina etorri da. Bai. Gauza bada, 15 egun pasatzea joatea. Oidek. Baina... Betirako, bizitzeko. Bai. Hori nire lagun batek aspaldi zuten zuen, zein tokitara joan da, ze ondo ibili gara berdin zein munduko ez dakiz tokitan da. Oso ondo baina bizitza gelditzeko eta ez bizitza gelditzeko ez. Neri berdina partzea. Gusto ateratzen da, baina bultatzen ikara Rato bat egoteko bai baina. Oide, gero esateko, da hango... Bada sari bat esaten duena, ez da berdin turista bezala joan, edo emigrante bezala joan. Ez da berdin munduko nahi duzun tokira joan 15 egun pasatzera, edo derrepente joan 2 urte pasatzera. Batzuk gehiagorako ere joaten dira, baina, bueno. Tanto jokoan, 6 eta 9. Mendiburuk ezkerrez eraman sakea. Gamindek. Mendiburu. Gamindek lauteretik. Mendiburu jaso. Gamindek.
Zapagaina mozu txokoan, Zabaleta jaso. Gaminderen pelotaka da Zabalera. Zabaleta arren egon da eta ondo jaso du. Gaminde, arrimatu pelota. Mendiburuk ezkarraz ezin. Datoz. Eta beratzi. Bai, orain bikain ezker orman jarri du. Oso ondo Gaminde, Oso ondo, hasi da, bere... Bai, lehenengo tanto Bera eta ez da duen gaia. seguri ibili. Gairi Zabaletari bere eta aholkoak ematera. Igorriak Egarra eta Gaminde eserita. Bi urdeinekin, Zabaleta eta Ane Mendibururekin Gairi Zabaletaren eta. Aizetan ninduen Gaminderen armari nagusina da duen golpea, eta horri atera barri dela brilloa, golpe hori. Emozioa badaukago, Asier. Bai, zorionez. Beldor nintzen, badakite zeitandoko aldea ere ez dela inbestekoa. Baina beratzi eta hiru egon direnean, baina orain bi tantora etorri dira, eta sakea Maialen Etxegarai dauka. Jokatu diren 16 tanto egitetik sakearekin bakarra. Horri heldeko bigarren izan da, markagailura igo den bigarren tantoa 2 eta 3koa. Horriak ere ja bado azkantzara eta saka ateratzeko prest Maialen Etxegarai. Peloteta zaitzekari bai, Asier? Ez nik uste dut, bi gorri pelota bat bizixiago ateratzen dut horrein baino, baina biak ere induten zait. Pilota leko honentzat, oso apostosak. Profesionaletan sarreten ari dira pelotari batzuk jartzen materialekin da. Nik asko ez nuen partidu guztia ikusi, Artuna eta Ratuzkarena, Artola eta Iztudaren kontrakoa 12 eta 3 arte ikusi nuen, baina iruditzean nahiko pelota bazeokela gehiagiz ezategatik, Asier. Bai, nik ite gustatzen askori pelotaren hitz egitea, beti diot lau pelotarientzako pelota berdina direla, eta gero egia da, baten kualitateak ikusita, pelota hori batentzako komenigarriagoa dela, bestearentzat baino. Baina sinisten dut baita ere, pelota jarri dituenaren intentzioa, lehen esan dugun intentzioa beti dela espektakuloren aldekoa, eta alik eta espektakulorik onen ateratzea. Orduan, gizakia gara, eta askotan hanka esartzen dugu edo ekibokatzen gara. Baina hortik, aparte, nik uste, niz nago barruan, ez niz inor esateko pelota onak edo txarrak direnik. Bai egia da, iruditzen baina bai bizi egia edo bizia dela esateko bai. Bai, hori bai, eta atzokoak ez nuko esan, atzokoak aproposak iruditzen zizkidan. Eta bai ikusten dara lehengo pelotarekin konparatu bentsat azkarrago gastatzen direla, hori bai. Eta igual botetsuagoak edo harintxeagoak direla lehengoak baino. Baina, bueno, gu baino adituago gari dira hor lanean, beraz, ni beti diot, hor baldin badaude zerbait egatik da, eta kanpotik handabiltzena, beti iritzi propio bat badakago, baina ziur nago, barruan daudenak, alik eta lan txukurena eta horrena egiten nahi dira. Hortan dudarik ez dakat. Gero hitz egingo dugu Inasi Errandenarekin. Hemen Mendiburu galdu duen pelotarekin, markagailan 8 eta 10, tantoak gorriak ari dira dominatzen, Etxegarek aukera, indartsu atzeratu, Mendiburu hemen Zabaletik bosteretik eraman, Gamindek, Eleuteretik, Zabaleta jaso ezkerrez. Etxegarek atzeratu. Mendiburu lautik. Ezkerrez Gamindek. Mendiburuk ezkerrez. Etxegarai. Ezkerrez Mendiburu. Gamindek ezkerrez moztu Zapagainen ederki jaso Zabaletak. Gamindere molea. Zabaletak ezkerrez justu eraman. Etxegarek aukera. Airez Zabaletak ezkerrez Gamindek jaso. Zabaletak eta tanto. 11 eta 8. Gamindek kajatu egin da. Iska bat estero batu diola. Begire Zabaletak. Baina ez da hor. Baina ez talako hori. Sakeako Jurik. Zabalean laugarren kuadroan bota egin. Sakea Zabale atera du. Gamindek ondo erantzun. Zabaletak irutarretik. Etxegarai. Zuti txakora, Mendiburu dorretzutik ondo jaso du. Etxegarek aukera ezkerrez atzera. Zabaleta atzelari. Oso. Bakitza bere tokira. Gaminde txakora. Zabaletak ezkerrez txakoan. Gamindek ezkerrez Zabaleta. Mendiburuk eskatu. Eskuinez atzeratu. Goleaz. Badazpada Etxegarek atzera joan zen eskatu dio, baina Gaminde goleaz hartu dela pelota galdu du. 12 eta 8. Usteko atzerela, garbi zegoen, ez dakit eskatu egin den edo ez, baina usteko pelota zuen zer Etxegaraia jarrita zegoen, eta beti zailagoa da, agiz jotako pelota ongi jotzea, bota zaino. 12 eta 8.
Sakea Goiuri Zabaletaren zat. Sake atera du. Gaminderen erantzuna. Mendiburu Lauteretik azkarra zutz. Gaminderen meritua. Pelota nola jarrituen ezker horreman laugarren kuadroan ikusita. 9-12. Ez da beste mezuren bat iritsi ote den. Iritsi baldin bada komentatuko dugu. Haupa Maialen dio Iñaki Galdosek. Oñati Arrabera ere. Etxegara izakera. Eskuinez, jaso Mendiburuk. Aminde. Zabaleta girotik. Maialen. Zabaleta jaso. Etxegara izabalean. Bote txarra egin dio, ondo moldatu da Mendiburu. Gamindek hirugarren kuadrotik etxokora, Zabaletak ezkerrez txokora, Etxegarai, ezkerrez, Zabaleta jaso indartsu atzeratu, Gaminde atzerak akorrika, Lauteretik ezkerrez ondo. Lauteretik Mendiburu. Etxegaraik, gaizki botateko dejada. Zabaletak Zabalera, Etxegarai jaso, gain urdina tanta dominatzen. Atzera Zabaleta boleaz Gamindek eraman, Zabaletak, Diparetakoa, Etxegarai Zabaletik etxokora, Zabaleta jaso, Gamindek aukera indartsu atzeratu, tanto, ondo Gaminde. Partidako tantoa, zango nukerik. 10-12. Gaminde bera tantoak egin duena. Bai. Egindako lau. Etxegarek 3 egin ditu. Zabaletak beste 3 dramaza. Bai, bat txapagainen muztu egin du, beste bat hor ezker horman baztertua eta azkeneko biak atzera jota. Etxegara izakea. Mendiburu Lauteretik. Etxegaraik, txokoan. Zabaleta. Ezkerrez Gaminde. Bai, orain Zabaletak ez ditu lehenko ideiak lehenetzen garbi, markagailuan Gaminde baraino asko binez. Mendiburu. Blaurak ari dira, azierlan asko egiten, Bai. Esko binez Mendiburu. Gamindek, arrimatu pelota. Ezkerrez atera Mendiburuk. Gaminde, bota dejada Zabaleta. Erra Gaminde. Eta 5garrena. 11-12. Eta Gamindek 5 tanto egin da. Bai, horrela, orain ere bai ikusten duguna da Gaminde, orain iruditzen zait niri bintzat gehiago ari dela pareta luzatzen, eta gehiago luzatuta Zabaleta bera ere atzerago jartzen dela, eta horren aukera ematen dio baita ere aurreko horrelako jokaldiak egiteko. Beraz, oso ondo Gaminde. Nik uste buelta honen erantzule nagusientarikoa bera dela. Buelta oraindik ez, oraindik atzetik dozelako, baina ekarri dute partidua. Nahi izan ezkero pelotari badute, aholko emaila hortxe aholken esatzeko izatea, baina ez dute ala erabaki eta orain berriro Goiuri Zabaleta nahita da, aholkoak ematera, bai Goiuri berari eta Mendibururi aholkoak ematera piztu da. Eta tanto batera etorri dela hasier, 6 tanto zibili dira, 9-3, 4 tanto zibili dira, 12-8, eta tanto batera etorri dira, 11 eta 12 eta sakea gorriak. Eta ikustea gustora, markagailu horrela izan da. Orain arteko partidak baino, emakumezkoen partidak diot, orain arteko partidak baino, luzeago izango dela gorkoa nabarmen dirudi. Zabaleta Mendiburuk arraitza eta erasunen konta irabaz zuzenak, 34 minutu izan zituen, eta gaurkoa ja 25 minutu dunako. Eta aurrekoak Etxegarai eta Gamindek irabazitokak 37, seguru nago honek gehiago izango da. Zake azkarrez justu jaso Mendiburuk. Gaminde Zabaleta. Zabaleta jaso. Gamindek iruti bota dejada txokora, tanto. Eta 6garrena. Egin nahi 6garrena, zier, eta partidoko 6garren berdinketa. Irunakoa, genuen orain arteko bakarra eta orain amabinakoarekin bigarna. Eta egineko egitea jondena, moztera egitu zait. Ez da horreko tanto da.
Gamindek egindako 6, galdutako 3. Oso ondo. Atzerari batentzako datu, no? Bai. Eta atzerari batetzat aurren erabakitzen ari den tantoak. Etxegarai sakea boteko eskorra egin dio. Ondo atera du, Mendiburuk ondo erantzun ere bai. Gamindek Lautik. Lautik Zabaleta txekora. Etxegarai jaso. Zabaletak 3. kuadrotik. Zabaleta, Etxegaraik. 3tik bildu. Zabaletak ezkerrez jaso. Ondo ez, Etxegaraik aukera. Eskoin zatzeratu. Mendiburuk ezkerrez eraman. Etxegaraik botera 2. kuadroan txokan utzi. Mendiburu atzetik dator ezkerrez ondo jaso. Gamindek sotamanoz. Zabaleta txokora. Ezkerrez jaso. Etxegaraik. Zabaleta moztu, Etxegaraik jaso. Mendiburu. Gamindek eskatu, ondo utzi Etxegaraik. Gamindek ezkerrez atzeratu. Mendiburu. Lauterdian. Lautertik Gaminde. Eskoinez Mendiburu. Gamindek irutertik dejada txokora. Zabaleta jaso. Zabalera. Etxegaraik atzeratu. Kanpora. Ondo ailegatu da Oñatgerra. Pelota hortara. Zabalean bertan jarri nahi izan du eta kanpora jontzaio. Aurretik jarri da berriro. Tanto baten aldearekin. Dinak 13 eta 12. Txakea Goiurik. Lertzu atera du. Gamindek. Iniz erantzun. Zabaleta txokora. Ezkerrez jaso Etxegaraik. Mendiburuk atzeratu. Gaminde. Liburu. Pentsa erdian Gaminde. 3. kuadrotik pelotak da atzera Zabalera eta Zabaleta dator atzera pelota bila. Eskuinez Etxegaraik. Mendiburuk. Ezkerrez. Gaminde. Boleaz Mendiburuk eraman Etxegaraik aukera. Zabaleta moztu nahi, erdian utzi du eta askura Zabaletari, honek Zabalean. Etxegarairen intentzia ona zen, ikusi duelako Zabalean tanta egiteko aukera zuela. Gaizki botatako tejadak frontiseko txapa jodu. Eta 14 eta 12. Intentzia ona zen, baina Zabaleko txapara jontu du, Zabaleko raiara. Herriko askatu zaio Goiuri Zabaletari. Nire aitari zaio ze. Herriko alotzen. 14 eta 12. Zabaleta sakean. Bostetik, Gaminderen erantzuna ona da. Mendiburu Lauterreko. Gaminderen pelotaka da. Bostetik Mendiburuk, ui! Txapa, ez? Bai, txapa. Mendiburu galdutako bigarna. Tanto batera berriro. Gorriak 13 eta 14. Eta horrentze partiduak ordu erdia. 30 minutu jokoan. 27 tanto. Ordu erdia. Baialen Etxegara izakera. Sake arroa atera du erdi-erdira. Mendiburu bostetik jaso. Gamindek 4. kuadroko. Mendiburuk ondo eskuinez. Gaminderen ezkerka da. Zabaleta. Etxegaraik Zabalera moztu ederki. Dejada Zabaletak, Etxegaraik jaso. Zabaleta horrein tanto dominatzen, atzeratu. Gaminderen zatarazoa, golea zezin. Zabaletaren zatantoa. 15 eta 13. Ez da biltza gorriak baina ezin pasa. Partidu horekatu aipatzek genuen izan zitekeela bat eta bestien bigote bat eta bestiaren ezaugarriak kontuz den hartuz eta ikusita zegi duen txabelketan da momentuz ala doa oso horekatu hasier edo zeinentzat naiz urdina bi tantoren aldearekin egon edo zeinentzat dago hemen partidua. Bai, horrekatua gogorra eta ondo lantzen ari dira finala bai. Gamindek sake asko binez, goian. Zabaletak sake egindako estreineko tantoa. 16 eta 13. Baialen Etxegaraik sakarekin tanto bat egin du eta Goiuri Zabaletak sakarekin tanto bat baita. Hor da Goiuri. Sake gurutzatua.
ezkerrez Gaminde, Zabaletak aukera, utzi, liburu, ezkerrez Majo, pelota atera, Lautik Gamindek, Zabaletak Zabalera, Etxegarai, Mendiburu Lautik, Gaminde, Tuinez, arrimatu toka Mendiburuk atera, ez du txarra Etxegaraik atzeratu, Mendiburu gotera Lauterritik, eraman, Etxegarai, tanto dominatzen Gorriak orain, Mendiburu azeraka korrika joan da, behartuta baino eraman, Etxegarai Zabalera oso ondo Maialen. Oso ona. Tanto ederra egin du. Bai, gaurko Ikusi du kontra nultzokean, Xavier eta Asier da ondo engainatu du, 14 eta 16. ez ditu gaurkoan jokaldi asko egin, Etxegaraik, baina hau benetan bikaina izan da, txalotzeko. Hendako gure remontista handia izan dakoa, Julen San Miguel. Alaxe da. Zutain ikusi dut Korrika arteaga jartzen duen kanisa. Zake erantzun Mendiburuk. Atzera Gamindek. Bost erdi Mendiburuk eraman. Ezkerrez Gaminde txekoan. Zabaleta jaso. Etxegaraik botera. Bildu. Lautik atera Mendiburuk. Eskuinez Etxegarairen pelotaka da. Mendiburu bostetik. Hiru terdian Gaminde. Mendiburu. Etxegarai. Ara. Ai, Gaminde dere hortxezeko enprez pelota jotzeko. ai, zer Etxegairaren zetetzen txarra, bera joan da pelota bila. Eta hiru tantoko aldea. Azoi honetan benetan ederra da. 17 eta 10. Eta erremoto aipatu duzula, gaur arratsaldean Ansa eta Barrenetxea, Alerretan. Bai. Egalde hirutarritan. Bikaina, zaldi. Gutxi joaten zezu. Tarte 14 ziren, baina Bai, denbora gutxi, zeuget zainekin denbora gutxi. ni larun batero, gaur zingo dut joan, baina Ikusten larun batero galdarretara. Igar bazkaria, Bai. ez denez zein hori ere. Bai. Baina bestela Autua egin pelotaleku behar. ederra, bakarrik joan dare lagun ardea beti, Beti. aparkatzeko arazorik ez, eta bengo Juri Zabaletak atzean tantoan ezortzietan. Bai, eta Etxegaraik atxeden askatu eta ongi eskautako atxeden egin. Zabaletak eta Mendiburuk bere aldeko errentarik handiena segitantako izan dute beheratze eta 3an. Horrengo ez dut txarra, 18 eta 14. Bestalde, Etxegaraik eta Gaminde ez dira behin bakarrik ere markagailuan arrotik egon. 3 eta huts galtzen hasi dira, 3 egon dira, galtzen egon dira 12 eta 8, 12 egon dira, baina behin bakarrik ere esan bezala ez dute markagailuan arrotik jartzea lortu. Eta paregabea gure lankideen realizazioa. Gu hemen frontoiko irudiak ikusten ari gera, baina kanpokaldeko irudiak ere hortxe ditugu. Nola berotzen ari giren, esan dugu Mikel Leonet Oiartzorrak bere luka bere itxura erabat aldatu da duela, ia moztugarria dauka. Bueno, ez dakit, superstiziorik ere egongo da, ez da, bueno, kirulari guztien artean dago. Jo, pelotaren artean egongo da, ez da? Bai. Hau egiten badimade eta beste egiten badimade, eta ondo bateatzen Eta badimade. finaleako guapo garberkoet eta Bai. bai. Bat kontatuko dizut oso polita horrekin. Ota. Bueno, tanto egiten dutenean. Bale, ba. Futbolekoa da, baino oso polita. Zak ateratzera Gairi Zabaleta. Atera du sakea. Gamindek azkaraz ez zinera man. Zabaletaren zalmerita. Emerezi eta amala. Zaka bikaina. Gu gaztea zea, baino, zuk Gorriz eta Dadi eta entzunak izango dituzu, ez da? Bereik bazkaltzen eta behin minio gotera mona bai. Bere gero ondako horatzen dira. Behin, Alemanian Realarekin partidua. Ez dakit, ez du. Championseko orduan? Europakoa. Ez, bueno, orain urte asko. Gauza da, biei, Gorrizi eta Realak empatatu egin hartzen. Gorrizi eta Dadieri pegatina bana manien, Euskadi Irratiko pegatina. Eta zanien, zue jarri pegatina ipur mazalian. Ikusiko duzu nola duzuen partiduak alduko. Jarri zuten pegatina ipur mazalian, bai Gorrizek eta bai Dadiek, eta atxeen aldian Reala 2 eta 5 galtzen. Aldakaletar joan zirenean Gorriz eta Dadieri. Iekik eman egon pegatinak alduko eta Dadiek. Gero galtzen baldin badugu,
zuten kendu eta empatatu egin zuten. Betiak arazen dira. Okerra, Handia. Gogiri Zabaletek egin du. Aurreko tantoa berak sakez egina zeukan, 34 duen, eta orain 15 eta 20. Horregatik nioen, superstizioa denak. Batak, eta jarriko, eta ez dakitze oinetako, eta badakitze pulsera edo ez, edo horren askuin oinetakoa, edo ez dakitze galtzerdi, edo, beti egon dira lako. Eta pegatino horrek gehiago balio izan zin, ez, erabilera bakarrekoa zen, erabilera bakarrekoa. Dutxatzerako ja, urarekin ja, kenduko zitzaiela. Baina askotan komentatzen dugu. Tanto joko handa, Gaminek atzeratu, partidua 15 eta 20, Mendiburu. Gaminek azkertu, bota dejada txokora, tanto, ondo Gaminde. Egin dako zazpi garna. 16 eta 20. Bai, ez zuzten harrapatu Zabaleta, honen pixka bat partutik atera eta bitanto hauetan sakearen eragine Zabaleta, baina emozio izan motu dugu ba? Samilek lepezutan duena hilaba izango duzu. Hoixe da, bai. Mara eta Magi. Marakin akoratzen eiz. Aita Maradona, Mararen aitona, Mara, zure aita. Etxagararen pelotaka da. Mendiburuk eraman. Etxagarek atzeratu. Horrendik deitzen diote Mara. Bai, bat zere gare batekoek. Hori da. Abera guztora. Mara esan dokan bete irri fartzu. Gare hartako Marko Xurkiriren entzen. Partidu etorren izan baino zerrerik ez da kanbo gainditu da. Itziargo pelotira profesional izan dako. Artista. Tantoa jokoan, 16 eta 20, Etxegaraik, Zabaleta moztu, Zabaleta jaso. Etxegaraik nolala azkarra jaso du, Mendiburuk aukera. Gamindek azkarra ezairez, Zabaleta atzelari laguaren kuadrotik, ezin! Gaminderen meritua, atzean jarritako pelota, Zabaleta atzelak akorrika joan da, baina ezin izan du pelota jaso, 17 eta 20. Eta beste atxeden bat. Bai, ondo eskautako atxedena. 38 minutu lehen nioen, asier, emakumez. Ez dira horretik izan. Eta zor, telebistaz jarraitzen ari zuten guztiok, hotzak lasai hartu. Azuak ere zauten tokian, izango duzu, Etxean bendima dela aperitifa hartzeko aukera, eta kanpa bendima zaute, aukera gehiagorekin. Eta hemen Antiko inguruko taberran da bendima zaute, zesanik ez. Goizuetatik mezuak bidali, goizuetar batek bidali dut mezuak dio, 15 minutu falta girela Angeluserako, bai? Garai bateko Angeluserako. Sake Etxegaraik, 17 eta 20. Ezkarrez ez jaso Mendiburuk eta sake bikaina. Sake zegina. 18 eta 20. Etxegaraik, guztira bost, tanto, jokoan 3 sakearekin bi, 18 eta 20. Hau xin izaten du pelota zaleak, guk ere, bai, asier, emozioa, da emozioa badaukagu. Sake Etxegarai oietiarrak, lehialen 19 urte. Ordoa, Tua baila botea egin laugarren kuadroan, sake gurutzatua, ondo ateratakoa, tanto, 19, oso sake hon atera du, Egindeko. 19 eta 20. Bai, 14 eta 20 ematezun, amaitu ezagoela. Bi aldiz izan dute 6 tantoko aldea, asier. Bederatzi eta 20 eta 14 da, begira, orain tanto batera, etorri. Zabaletaren opari etorri da, sakea duko etxepara joan zeiona. Eta orain emozioa, ea gorriek norako deltzen duten hau. Sake atea du Etxegaraik. Eraman, ez zuen arraza Mendiburu. Etxegaraik, atzeratu.
Horre ikusten dute partidu atzean. Mendiburuk ezkerrez jaso. Amindek ezkerrez atzeratu. Eskuinez Mendiburu ondo. Kamindek irutik jetzi pelota. Zabaletak irutik atera. Etxegaraik. Luze jokatu. Bote txarra egin dio. Ondo Mendiburu. Etxegaraiaren pelotak adatzera. Boleaz nolala eraman du. Mendiburu zabalera mozu. Etxegaraik jaso zabaletak. Boleaz Kamindek txokora. Mendiburu kazeratu. Kamindek botea. Atzera. Mendiburu lauteritik ezin hogeina. Eta partidua egarri dute. Partiduko hirugarren berdinketa hasier. 3-12 hogeina. Partidu ederra, Ederra eta orain dena zabalik. Eta orain tentsioa. 42 minutu. Madalen Zegarai. Hauaren kuadran botea egin. Mendiburuk ezkarra zuz. 21. 21 eta 20. Azzer nolako buelta eman dioten partiduari. Borobildu egin behar, buelta amatea zanekoa. 20 eta 21 eta 20, barkatu. 42 minutuko partidua. Sake atera, gurutzatua. Mendiburuk eskuinez eraman. Kamindek iruterritik. Mendiburu bostetik. Eskuinez Etxegarai. Zabaletak lautik. Kamindek lauteretik ezkerrez. Zabaletak ota deja da txokora. Ezkerrez Kamindek zabalera, Mendiburu atzerak akorrika badator, jaso. Eraman, Kamindek aukera. Hirugarren kuadrotik, joz hartako atzera azkar izan diteke, tanto bukatu da. 22 eta 20. Bikaina. 43 minutuko partidua. Azte buelta eman dioten Etxegarai eta Kamindek. Galtzen egon 20 eta 16 hasier. 6 eta utxeko partzialarekin. Irabazi 22 eta 20. Eta bueno, sakearekin lau tanto egin ditu Etxegaraik. 2 tanto egin ditu Zabaletak. Partidu polita, borrokatua. Eta Antigon zaila egiten da atzelerian abarbentzea, baina gaur niretzat bintzat bai hasier. Oker bat lan egin zuzenduko nauzu, baina niretzat Kaminde laukoteko nena. Zalantzari gabe, bai. Hasieran zendugun bezala agian pixka bat presak hasi da, tantoa azkarra bukatu nahian. Baina gero zuzendu berenean eta bere ahal hori dakusten hasi denean ikuste diferentzia markatu dituela. Areta guztitzen esan, 14 eta 20an ematen zuela partidu urdin izango zela, hor sake bat gora joan zela, Zabaletak. Nik uste bere buruari ere zuela, barkatu eta pixka bat partidutik atera egin dela hor. Eta azkenean, buelta hundi eman da eta merezimendu guztiz, gorria garaia. Ondo da hasier, lasa hartu da txiki bat, buelta bat egin egin bali maduzu, nomai dara joan, ni protagonista bila no. Perfecto. Orainera begira dagoen espazio bat da ingurunea. Badago bizitzen geratzeko aukeratu dugun leku bat. Hazteko moduko txokoa. Itzultzeko moduko helmuga. Loyola gara. Une berezien, proiektuen eta etxe bihurtzen diren guneen sustatzaileak. 50 urte baino gehiago daramatzagu presente Euskadin, Nafarroan, Valentzian, Andaluzian eta Katalunian. 100 sustapen baino gehiago, 5.000 etxe eraiki eta 5.000 amets bete ditugu. Konpromisoa dugu kalitatearekin, teknologia berriekin eta jasangarritasunarekin. Loyolan, badakigu pertsona bakoitza, familia bakoitza berdingabea dela. Horregatik, bila dabiltzan etxea egia bihurtzen dugu. Loyola, bizitzeko espazioak. Madalen Etxegarai irabazlea, zorionak. Zerrik asko. Gustora, Oso gustora bai Iñako partiduakin, sufriu du, baina gustora Iñako partiduakin. 20 eta 14. 6 tantos galtzen, zeinek esan behar zuen zuek irabaziko zenutela? Bai, deskansoa etorri garenean, narak eta ni komentatu ez, oin zala,
momentua, eta bueno, ez, ba, konfiau du, eta bueno, ba, bukaeran, ez dakit, bueltia mutura lortu du, uste dut fallo gutxien inun momentua izan dela, eta hori izan dela klabia. Eta batez ere azkenengo tanto hietan sakearekin asmatu duzula. Bai, partiduan ene bien bape gustora sakiak iten, ene bento paiken ne lekua sakian eta bukaeran lortu dut eta nik uste dut hori be klabe izan dela remontadarako. Zure bigarren partia benetan ederra izan da, baina Gaminderena partidu guztia zenbat tanto bukatu duten aurrean, ze seguru jokatu duen, oso ondoko mondu zera eta gaur. Bai, azkenean banek izen ez, Gamindek zelako pelota izan, banek izen ez zela etxiko, kriston partidua hain jau, momentu honetan konfiau du ez, burua hotz euki du, eta nibe bigarren zatisa, nik uste fallo gutxiukin hasi naizela bigarren zatisa eta horri izan dela klabia. Madalen, hain pelotaleku txikian, hain bilduta egotea jendearekin, denak zuen gainean egotean, zer sentitzen da? Oso sensazio berezia da ez, azkenean gu oituta gauz fronte askotan jokaketan, baina askotan utzik edo jente gutxi goten da, eta holako fronte txikina jente zuete eta ikusia ez, gainera jentia partiduan sartuta dauela, animaiken dauela, eta hori oso berezia da. Eskerrik asko eta zorionak. Eskerrik asko zorion. Ea ze kontatzen digun Enara Gamindek, Enara, zorionak. Eskerrik asko. Azte partidu jokatu duzu. Aspaldiko nena ez dakit, baina sekurako partida jokatu duzu. Gustura hortin duen azkantzan, eta posik indako partidua da, eta batez garaitu nahaz. Normalean tantoak horrelaria bukatzen ditu, baina zuk 10 tanto bukatu dituzu. Aurrean tantoska egin duzu, asko. Aukera ikusi denean bota egin dut, azkenean frontoi honetan tantoa bukatu inderdaz. Pelota honekaz atzean ez da min askorik egiten, eta aukera ikusi dutenean eta zuloa ikusi dutenean bota dut, eta gehienak ondo urten direz, eta posi. Beti segertu zerate Zabaletarik kendu pelota eta Mendibururen ezkerraren bila joaten. Hori da, azkenean badakigu Zabaletak aurrean dekon arriskua, eta gure estrategia ere izen da, txispagaz pelotari emon, eta aneri minitea, eta azkenengo tantotan batez lortu dugu, eta posi. Gaur jende asko etorri da nuntza, pentsatu zure ingurukak etorriko zirela, baina batez ere zure inguruko asko etxean izango dira. Telebistatik eta partida jarritzen zer esaten diezu? Ez dakit, ikusten da zenari eskerrik asko hor beti apoiaten egotatik, eta batez hori. Gaminde, eskerrik asko, zorionak. Eskerrik asko. Aber Zabaleta ze kontatzen digun. Aurrena, Ane Mendiburu. Ane, egunon? Egunon. Irrifartxik ikusten zaitu, baina ez da posible izan. Ez penakin naiz da irrifartxik ikusi, baina nahikoa nik uste goi hori partido nahi indula, eta nik ere, nahiko ongi jokatu dutela, así que horrekin galituko naiz. 30 irabazten ematen zuen eginda zegoela, baino? Pilota hola da ez, inoiz ez dakizun nola kituko den, eta gaur remontada eta bestenak ere. Bukaeran sakearekin mina handia egin dizuen. Ez, kusi da hor pare baten dizkit, hor ja konfiantza galdu du, eta joan zait partidua. Gustora gainerakoan egindako txapelketarekin naiz finala galdu. Jendea pelota zalea oso gustora utzi duzu, zu gustora? Nik pelota zalea disfrutatu badute, nik ere disfrutatu dut, eta konten ez, aukera honekin hemen finala hau jokatzatik. Eskerrik asko eta zorionak egin da txapelketagatik, ane. Eskerrik asko zuen. Eta beste galtzailea, Goiuri. Leitzatik jende asko etorri da, Leitzaldean ere jende asko egongo zen, eta pentsatuko zuten Goiurik irabazi behar dik, baina Goiuri egunon ez da posible izan. Ez, beti ez da irazten. Iritze zait, enara kriston partidin dula, gu hasieran ongi hasi gala, baina gero ni partidutik batean naiz, gero ja hortik aurrea deseroso, eta iritze zait, enara kriston partidin dula, Madalene azkeneko tramo hortan sakek bikaina eta etxo, eta nik uste detailetan jantzaiula partidue. 34. Ematen du nahiko bentaja badela, erabakita dagoela, baina ez dago. Ez, esan izatena, hor pare batu txintxu, konfiantza erabat galdu, eta behaiek atzetik aurrera etorrita, konfiantza hartuz, Madalenek zauten bezala sagetan hor asmatu da, eta hor joan zaiu partidue. Tartekat, aita hurbiltzen zitzaizun, zesaten zizun aitak?
Bai, gamine lekuz atea beharra ginen, oso komodoa izen jokatzen. Beraia hor kantxardin jartzen denen, berak muitzen dugu partiduko dinamika, eta bueno, hortik atea beharra zeon, bestela tanto egitez ezkiuten, eta bueno, saiatua hor muitzen alde batetik bestea, tantoak erori alde, baina gero esan izatena partidutik atea naiz, eta gero ja, oso komodo zeon bera, eta nahizu nahi txezun. Eskerrik asko, Gaiuri Zabaleta, animo. Ez da posible izan txapela lortzea, baina zorionak egindako txapelketagatik. Eskerrik asko. Bueno, hauek lehenengo partidiko protagonisten hitzak, bigarren partidiko protagonistak Festau, Garaño, Etxeberria, Leonet, Berozen ari dira, eta protagonisten hitzak entzungo ditugu, hortxe beherazilariak aldera, aldagaletan agurtu ditugu bereekin egon gera, bai Garañorekin, bai Oian Etxeberriarekin, aurrena Oian Etxeberria entzungo dugu, gero Garaño entzungo dugu, eta denborarik baldin badaukagu, eta bestela lehenengo partidu hau, promesa eta eliteko mailakoen artean, Inaxio Errandonea azpeko lagun alkarrizketatuko dugu, baina bi bitartean goazen hortzeko izeko beheratzetariak aldera agurtu ditugun pelotaren hitzak entzutera. Aurrena Oian Etxeberria, gero Garaño. Promesa mailako finalen atarian, Antigoko aldageletan. Beheratzetarriak puntuan, Oian Etxeberria, egunon? Egunon, bai. Zure garaiz etorri zera frontoira, Bai oso goiz. Amak eta etorri bertzutela eta zera, eta etorri aldageleta lasai, musika pixka garrei, eta nintza gara jo gine mentxe godetako gartzen bai. Ze musika jarri oso? Piskat, erregaton piskat, motibatzeko partioko. Zu gaur jartzen di jendea oso garaiz etorri da. Entrevistatu du leheno zure izeba, Mari Jose? Frontera etortzen aurrena, 7 gutxitan. Bai. Etxetikan ez dakit, lehen guzuk intorri da, saitan zabitu din etxetikan, santzute esaten zuten, gu lemeziko gezalen baga lehenengo tegu izango da eta zera, eta alaxen, mentxe hongo zila 7. Zuk ere konpromisoak izango zenitun, esarrerekin ez da? Bai, bakizu ez, beti jazizu jendeak, posibilen ezkizu lortu ez da gizte, baina honea sarra lortzeko izan behar den, goiz etorri eta hoxe. Bueno, oso ondo ailegatu zerrete finalera, gaur ezakit zer erringo duzu, baina sasoian azkenengo partida meintzat, zu eta Mikel. Bueno, ni izango nuke txapelketa ezken ondo hasi ez, lehenengo partidua, eurtu entziguten, geho bigarren gun hobeto xo, eta guain semifinaletan lehen nahiko partio txukunen genuen. Toain, beste partio polipia eta horretikan, ilusio askokin jogatuko duguna, eta borrokatuko dugu. Partido bera ligina jokatu zenuten, orduan galdo egin zenuten, 22 eta 11, biak bai Zestau eta bai Garaño biak oso ondo ibili ziren, gaur nengo da partidua. Bueno, beti gaurrean nengo da, baina atzalariak hortarako dominatu behar dauka, nengo da partidua. Ez da, nik uste txapelketa guztian zehar bai Intza eta bai Zestauk demostratu dutela ez, oso pareja kompletua dela, Zestauk bi beso luze, ondo atzatzeu pelota, Garañok ikusi dugu ez, zer nolako defensa dakan, defensa eta aparte ere nola pelota emate joan, eta nik oso partio zai ikuste dut ez, hasiera batian oso gorra, nik uste oso puntu honi izten dila bileke, nik uste Mikel eta bileke hortxe gaudela, iritxo lehen bagazuzaratik izango zela, eta zeitxe den finalian. Eskerrik asko eta suerte. Eskerrik asko. Azpeko zuzendari komertzilea Inaxio Errandonea, egunon? Egunon, berdin. Beste zer baino lehenago, eskerrak ere eman berdizkigu azperi, torneo ontarako ematen diguzuen laguntzagatik. Bueno, hau da torneo mitiko bat, ja, eta nire ustez laguntzia merezi du. Eta aspaldik urtetan, azpek hemen laguntza txiki bat ematen du, eta importantena hemen elkartzen zaretenak, denan artean ze antolakuntza egiten duzuen, eta hori eskertuko da. Horregatik eskerrik asko, nesken partiduak ezakit askotan gutxita ikusten duzuen, baina gaur partidu borrokatu bat polita ikusi dugu. Bai, guk aurten berak udalak ere antolatu du olako partidoren bat, emakumezko bi partidoekin eta sekulako arrakasta izan zuen. Han eintzen egun bat gizonezkoak beste bat emakumeak eta emakumeko partiduan jaialdian egia esan sekulako arrakasta izan zen eta pozgarria da bai. Emakumezko partiduak teknikoki eta ikusten ari da poliki aurreratzen ari direla eta hemen ikusi da ze maila daukaten. Inaxio, etorri zera partiduak ikustera, asko gustatzen zuelako pelota, baina batez ere laster profesionaletara pasatuko diren, zuen enpresan pasatuko direnak hemen ditugulako. Ez egin detzagun lehenaz, Carmelo Loza, azeroan ja debutari izango duzu, ez da, okerrezale emanuga, azaro 15.
azarok 15ean pasatuko du, Carmelo Loza ja bihurtu da feizionato mailan atzelari moduan, punta-puntan hor dabila, eta bai, merezi du hor pauso matea. Errioxan ere pixat indartu nahi dugu asuntua, motel samar dabila, baina Errioxako gobernuk ere pixat bultzatu nahi du han pelota eta gure aldetikan ere hor laguntza eskiniko digu. Eta gero Rekalde ere... Bigarren izen bat, Xabier Rekalde, lehen gogunean berari izaten nion, aukera asko zaudela, berak 2025 debutatzeko, ezakit horari zinen Rekaldearekin. Hor data ez daukagu, baina 2025an bai, pasatu nahi dugu. Bainik ez dugu erabaki izan nola zegunekin, baina gainera berekin ez dugu izegin, baina, bai. Baina 2025an egin dugu, pauso hori eman dugu, bai. Pelotari hona, elektrikoa, atzean pelota jotzeko indar asko duena, baina aurrean hemen artista antiguan. Oso profesionala gainera, oso txintxoa, eta lanian asko gai da, eta bai, hor aukera eman behar dugu, bai. Eta azken bat, apetetzea, hori ja datorre urterako txiko dugu? Hor ikusi behar dugu, zeatik hor, guk gure presupuestukin, eta ikusi nahi ditugu bat ateatzen bada, bestea sartu, eta hola gabiltza, ez? Guain, 2025an bukatzen dituzte hainbat pelotari kontratuak eta ikusi behar ditugu horrela erabakiak hartu, eta, bat baino gehiago ateatzen bada, agian besteren bat, apetzen txakasunetan sartuko litzeke. Eskerrik asko, gozatu partidekin, Iñazio. Eskerrik asko. Bagoaz gure tokira, eta oraindik falta zaiguna entzuteko, lehen bigarren partidu ontarako protagonista bat izan dugu Oihan Etxeberria, Garaino, falta zaigu eta orain txentzuko dugu. Aldakaletan jarritzen dugu, Itza Garaino, egunon? Egunon. Zer modu zaude? Ongi, oso ongi. Ondo lokin alduzu? Oso ongi. Bai. Seinale honaz, ha? Bai, nahiko lasai etorri naiz, eta, ikusiko dugu, ziten du partidu. Ligilan partidu bera jokatu zuten, oso ondo irabazten duten, 22-11, gaur ze espero duzu? Ni uste oso partidu ezberdin izango dela, ez? Egun hortan ikusi zen, Oihan eta Mikel ez ziela oso ongi haitu, nitaz ez dauk dena ongi ez zaigun bi, baina, nik uste hauek semifinaletan ikusi eta beste pareja ematen zuela, eta gaur semifinaletako parejatik gertu ongo die ligilako eta baino. Aldakaletan orain Oihan Etxeberriarekin zaude, zertaz aritzen ez dute, ze berriketa izaten duzu, Denetik nik uste ez, partiduz ez dugu asko itzaiten, igual beste partidun batu balin baukeu, zen muz eta hola, baina partidu baino lehen ez dugu asko itzaiten heldu den partiduz. Eskerrik asko, suerte. Eskerrik asko. Estás subiendo un cartazo de chogura, está que te la ves buscar esa cuadra. Hola, tú vas a... Guardion, protagonista hain bat entzun ditugu, lehenengo partida bukatu eta bigarren hasi bitarte, lehenengo partiduko lau protagonistak, bigarreneko Oihan Etxeberria eta Garaino, Iñazio Errandonea, Azpeko Zuzmadri Komertziala, eta bigarren partidu ontareko protagonistak laster plazaratuko dira. Un momento dices, ¿no? Para poner eso. Eta bi bitartean aurreratuko dizuet partidu bera txapeketan zehar jokatu zela. Lekilan. Eta hura, orduan, abuztuaren 5ean jokatu zen, eta Joanes Estau eta Intza Garainok irabazi zuten
22 eta 11 Oian Etxeberria eta Mikel Leoneten kontra partido bera. Mikel Leonet eskuetatik nahiko justu iritsi zen, eta alde handiarekin, 11 tantoren aldearekin lortu zuten garaipena, gaur Gerriko Gorriz jokatuko dutenek. Joanes Estau, adunarra, 19 urte, 1,80 zentimetro, Intza Garaino Naparra, Lekumerrikoa, 20 urte, 1,84 bi urdinako jartzoarrak, Oian Etxeberria, 19 urte, 1,82 Mikel Leonet, atzelaria, 1,80 zentimetro, 19 urte. Ziztularik ematera, lau pelotariak plazan. Bueno, ederki hasi dugu goizta, ez da? Final estu batekin, politia. Eta orain promesa, gizonezkoen promesa mailako finala datorkigu. Gogokin godetanok ere, finala ikusteko. Hemen dauden lau pilotariaia, gogokin jokatzeko ere bat. Beraz, guazen ba, aurkezpenekin. Eta behin, Gorriz arituko diren pelotariak, aurrelaria, adunari datorkigu. Bilabonako Behantzana klubean dabil, 19 urte ditu, eta bera da, Joanes Estau. Bere atzelaria berriz, lekun berritik datorkigu, Larrauneko klubean dabil, 20 urte ditu, eta bera da, Intza Garaino, Zotxalo Erandua. Eta urdinez arituko dira, aurrelaria, Oiartzutik datorkigu, Oiartzuko Oiarte klubean dabil, eta bera da, Oian Etxeberria. Eta azkenik, urdinez arituko gara baita defina laundu honetan, berak 19 urte ditu, Oiartzuko baita ere, Oiartzuko Oiarte klubean dabil baita ere, eta bera da, Mikel Leonet, ez etxalo erondi da beretzako. Zorte mutia, Gamino. Bueno, pelotarien aurkezpena egin da, ea zeini dagokion sakea, genion Asier Arteaga, ligila jokatu zela partidu bera, orduan Zestauk eta Garaino kondo irabazutelo 22 eta 11, Etxeberria eta Leoneten kontra, Leonet eskota dineiko justu itorri zela, seguru gaurko partiduak ez duela orduaren antzaik izango. Itxuraz behintzat borrokatuago izango dela azkena. Bai, ziur baiet, Leonet esan dut metela orduan orduko hartan eskutatik justu zen, ikusiko dugu gaur ere lau pelotaren nola dabiltzen eskutatik. Beti duguna, pasata dago, ark ez die gaurkoan Gorri tanto bakar bat ere ematen, eta gaur hemendik aurrera onena izaten den pelotariek irabaziko txapela. Joanes Estau, zai noiz Etxeberria pelota botatuko, la partida berehala hasiko da, 12 eta 11 minutu. Lehenengo partidan gogoratuko dugu Madalen Etxegarai eta Nara Gamindek irabazi dutela 22 eta Goiru Zabaleta eta hemen Mendiburen kontra, eta hemen doa, zaka ateratzera Joanes Estau. Zaka atera du, boleaz, utx. Zakez egindako lehena, Oian Etxeberria. Zakez erantzutera joan da. Boleaz, xierra, bate da utx, horria. Bai, Oian egaldu den lehen biziko pelota. Hora da Joanes. Zaka atera du. Leonetek ezkarra zen da jasa. Garaino, partidu puzka jokatu zuen lehenko gunean Garaino. Bai, eta Intza beti gora datorren pelotaria, Etxeberria gautu. Lehen hori aipatu dugu, atzelariek ere askotan zer esan nintzen dutela eta aleki izan zen Intza. Lehenko gunean ere, fineleritakoan Garaino bera lakotako nena, Hori da.
Leonet. Estau, aidez. Leonet. Baina pelotari bat ikusten zuenean gozatzen direla, disko ematen du, pelotari bat ikusten. Estau, Boleas Etxeberria. Garaño Kaskarra. Leonet. Garañoren pelotakada. Eskuinez Leonet. Lautik Garaño. Zabalera. Etxeberria Estau atzeratu. Pelotakada bikainarekin. Arreboteko zulo ondotik Leonetek eraman. Estau. Boleas Leonet. Estau. Etxeberria girotik. Garaño. Zotamono zeian Etxeberria. Zeian Garaño. Etxeberria moztu. Zestau Kaskarra irez kanbora. Partiduko lehenengo berdinketa. Bana. Eta peloten... Gara izkorren lehietako Gabriel Zabalegi lehitzako Zabalek gitarran familikoa. Obore ementxeako pelotalekoa. Eta pelota berdinarekin jarraitzea bat dute. Eso no. Herri kirol munduan lan asko eginako duzuna. Bere itazenarekin, Estebanekin hasi eta gero familia guztia. Tanto bikaina, Oian Etxeberriak Zabalda mozutako gantxoa. Tanto, 2-1 urdinak horretik. Galtzen hasi gira, baina irabazten ari da, gantxo bikin batekin hasier. Bai, ni uste eramateko modan iritsi dela, baina txapara joan zei. Oian sakera. Hor da, baina hartu, aterrian. Boleaz, ez dauk erantzun sakera. Leonetan pelotakada, bali berrozu dago itik. Eta eraman. Garaño Boleaz. Zeberria. Garaño Boleaz. Zeberria gutxi. Leonete jetzi. Ez dauk, bote txarra egin ondo jaso dugu. Leonetek ezkerrez txekoan, tanto. Bigarrenean. Ondo, Mikel. Oso ondo. Horrelako bardu zeriztak. Azkarra. Hiruta bat, oiartzu arraka horretik. Indarrez, askotan ikusten dugu zerizta egiterako garaian besoa makaltzen edo ez ez horrela. Entzun duzu, Iñasi horrendan agena, Debut egingo duela Lozak jakina zen, zeraren amabostean, Gabonak baino lehenago, Rekalderekin oraindik ez zutelan, izteke baino, Rekaldek ere debut egingo duela 2025. Garaño Kaskarra. Berri hona dira horiek. Egunean berari izaten genean, sekurtza gotzen genuela debut egingo zela eta gaur randoneak egiazten. Ezkerrez ez dauk, Boleaz Etxeberriak, Garaño Girutarritik, arrimatu pelota, Ezkerrez Leonet, eskuinez Garaño, Oian Etxeberria, ez dauk Ezkerrez, Leonet, eskuinez ez dauren pelotakara, Leonet Ezkerrez, Garaño, Boleaz Etxeberria, eskuinez Garaño, Ederra. Kainar pelotakara, Leonetek Ezkerrez, Zabalean, Garaño jetzi, Etxeberria jaso, ondo liberatu da. Garaño errebote ondotik Ezkerrez bikain, ederra da tontoa. Oian Etxeberriak atzeratu. Garaño posteritik Ezkerrez. Etxeberria deja batzekora, jaso Garaño, gotzuen arroza. Leonet, zestau atzelari, Ezkerrez, ara. Gerez gara. Eramateko pelota zen, baina galdu egin du, eta 4-1 urdinak aurretik. Xier, galtzen hasi bai, baina irabazten 4-1. Bai, tanto oso polita oso mugitua, eta hori egon dago, Etxeberriak eskuinez atzeratu den pelota horretan tantoaren dinamika aldatu dute, eta azkenean berain alde. Hanke Oian Etxeberria. Ezkerrez Garaño. Eskuin Leonetek kanbora. Jokaldi egin izan du. Ez dakit jokaldi egitea joan den, Iñaki, Behartuta sartu da. Gaizki jan egin du pelota. Biak atera zaizki. 4-1. Ja, gure parean, gero partida jokatuko duten protagonistak. Rekaldea, Tezegia, Tezetxea, Roza, Boleaz, Oian Etxeberria erantzun. Ezkerrez ez dago Boleaz Etxeberria.
Bote txarra egin dio tanto. Esaten dugu mazela, Frontoiak egin dugu tantoa. Bost eta bi. Ake horien Etxeberriaren zat. Hor da, Ugartzen horrelaria, meretzi. Ezkerrez, airez erantzun dako azestado. Leoneten pelotaka da. Garañok ezkerrez. Etxeberriaren dejada, jaso azestado. Leonet. Eskoine Garaño. Sotamanoz Etxeberria sartu da pelotara, baina galdu eta 3-5. Honek ere intentzioa da zuen, axer baina. 3-5. Eka Jonas ez da horretzat. Ezkerrez Leonet, ondo erantzun. Garaño ezkerrez gozetik. Eskoinez Leonet. Garaño. Ebarriak egin da utzi. Leoneten pelota da bikaina. Goleaz Garaño. Eskuinez Etxeberriaren pelota rebotera doa. Bikaina tanto. 6 eta 3. 6 urdinak, oian Etxeberria Mikel Leonetek. 3 gorriak Joanes Estau eta Gintza Garaño. Eta mezuak, zenbat pelota zale ikusten zaituzean, gaur, Zenbat ditu Iñaki? Zenbat? Horrentxe hortan zuzenean daudenak 429. 429 konexio ez duzun egin. Bakoitzan bakarra dagoenik. Hori da. Zerbait, baina milaka batzuk izango zelate hor, bakuzi eskerrik asko. Bai, irakurtzerana. A ver, suerte a todos. Aupa Loza, aupa Leonet eta Etxeberria. Bonita final, pero creo que Ollán Etxeberria más experimentado pueda marcar la diferencia en semifinales. Ollán y Mikel jugaron mucho como pareja. Dale Intzorro. Zeina botatu gora, xer nire hornezuek. Leonetek gora. Bai, ezkerrez gora. Lau eta 6. Asko zaretela hortza duten hor. Mileka bat zupai. Azkarrik asko denai. Zaka Jones ez da. Zaka erdiratelatakoa. Errebot ondotik Mikel Leonetek justu iraman. Zozauk etxekora. Oian Etxeberria gatzeratu. Sotamanoz Garaño. Sotamanoz Oian Etxeberria. Boleaz Garaño. Gutxi Etxeberriak. Leonet. Garañok ezkerrez airez eraman. Etxeberria zabalera moztu ez duen egin ez dago. Etxeberriak ezkerrez txokora, badoa Garaño harrapatu ezkerrez indartzu atzeratu. Leonetek rosteretik eraman. Ez dago ezkerrez zabalera. Ezkuinez Etxeberria jaso. Ez dago ezkerrez, biparetakoa. Txapa gainean ederki, txokora moztu. Etxeberriak eta tanto. 7 eta 4. Lehenengo tantoan izan ditugu, Zestau eta aurretik, bat eta utxekoarekin. Zestau ez egindako tanto izan da lehenengo hori. Ba handiko nuntz, berdinketa bakarra, banakoa, eta handiko nuntz beti urdinak. 7 eta 4 nagusi oraino egin Etxeberria eta Mikel Leonet. Hor da Etxeberria. Zake arroa, gurutzatua. Garañok, botera, nola da eraman du. Etxeberriaren pelotaka da. Boleaz Garaño. Etxeberria zabalera moztu. Tanto. Etxeberriaren partida zera bikaina. Bai, oso erasokor. 8 eta 4. Bai, bere jokatzeko modua horreixe da, erasokorra eta horrentxe bertan Zestau hori defentsan nina egiten egizio. Lehen aipatzen nuen, momentu horretan 429 konexio bagenituela, baina horietariko asko ere, ja 470 bat, horietariko asko ere, tabernatan. Ez bakarrik antiguan, segur nago beste herriketan ere, taberna bat baino gehiagotan izango ditugula zaleak, guk antigo auzoko tabernariak eta taberna egitako bezeroak agurtu behar ditugu, tabeketa honetan gorekin bat egiten dutelako. Tarikan, gehiago zen, antigoko bodegoian, segur nago, kuadrilla ederra dagoela hor, Alandrinon, aspaldiko, gain, eresatxo, Bentaberri, guztiei, benetan eskarrik asko. Txapeketarekin zuzenean gurekin hortze bat egiteagatik.
Hemen eserita segitzen dute. Ez dago eta Gareño. Pelotarien eta frontoiko arautegia diren bezala gerriko gorriz esertzen direnak beti frontizetik gertuen eta besteak urdinak errebotetik gertuen. Baltzatu dira lau protagonistak eta preso jartzu arrazak ateratzeko. Sakearekin, Oian Etxeberriak oraindik ez du tantorik egin. Etxeberriaren sakea, boleaz ez dauk erantzun ondo. Etxeberria atzekoan. Zestau, Zabalda, boleaz Etxeberria. Zestau, gotera jaso. Leonet. Boleaz Gareño. Etxeberria gaukera, boleaz, Zestau esmatu. Zestau ezkerrez. Leonet. Gareño nahiko behartu eta Etxeberriak ezkerrez airez atzeratu. Gareño, bosgarren kuadrotik ezkerrez eman. Etxeberria keinu. Leonet. Bostean Gareño. Leonet. Lautik atzera. Gareño azkarrez. Bostean Leonet, gora. Leonet egaldu duen 3. pelota. 5-8. Egindako bat dauka, galdutako 3 ditu. 5-8. Sake Joanes Estaurentzak. Joanes. Zabalean bote egin, sake Argierrira. Leonetek eraman, aukerako pelota utzi dio Zestauri. Honek indartzu atzeratu. Errebotatuz Leonetek, aber. Ezkerrez ondo eraman. Zestauk ezkerrez Zabalera muztu. Etxeberria jaso. Zestauren bolea bipare eta gai! Atera balitzaio, bai. Atera balitzaio partiduko tanto izango den. Zen eta hazen 2 pelota kada jo dituen aurretik. Oso onak. Baina hor galditu da. Bai, oso hemengo pelota kontuan hartutatzen motelak bajoa direla oso zaila da. Bueno, ikaragarri mamaratzea lako ezker paretari, boleaz 2 paretaz tanto egiteko. Gainera denbora ematen du gero. 9-5. Urdinen nagusi. Bigarren aldiz, lau tantakun aldea. 8 eta laukoan bezala orain 9-5. Leonet. Bostean Gareño. Egan Etxeberria Zabalera moztu. Zestau jaso. Leonet, kantza erdi-erdian. 3 jotako pelotaka da, Gareño bolea zeraman. Leonetek ezkerrez. Zestau. Txeitik Leonet. Ezkerrez Zestau txapagaina nado mozkutxokoan jaso Etxeberriak. Gareñok botera. Leonet. Bolea Zestau txokoan ondo. Oian Etxeberria jaso. Zestauk ezkerrez botera. Oian Etxeberria gaizki jotako gantzoa. Zestauk ezkerrez biparetakoa. Leonetek jaso. Buken antzema digo hemen dizer egin hartzuen. Leonetek ere bai ordea. Etxeberriak ezkerrez. Gareñoren pelotaka da bikaina. Ederra. Raboteko zilu ondora doa. Leonetek eraman. Zestauk atzeratu. Leonetek ezkerrez hau ere eraman. Etxeberriare. Hau Zestauren biparetaka hau bai. Hemen indarrez ondo, Dideziare ondo eman pelotari, eta biparetako bikaina 6 eta 9. Bai, hau bai, ea xier? Bai, uste dut Gareñok tanto bikaina jokatu dela, eta horatzean asko gertu du Leonet, merito dizera mandu pelota, eta gero Zestauk bikain bukautakoa. Terzi daude, 3 tantutara. 6 eta 9. Sakea, Zestaurentzat. Zabalera, eskuin Leonetek eraman. Zestauk ezkerrez. Leonet. Atzera Zestauk. Kanpora Oian Etxeberria. Etxeberria gatu den bigarren pelota. 7 eta 9. Hake atera du. Ezkerrez Leonet. Bosgarren kuadrotik Gareñoren pelotaka da bikaina. Leonet, eraman. Eskuinez ez hau.
Airez Etxeberria. Zestauk, atzera. Leonet, Lauteretik. Araño. Leonet, bostean. Arañoren pelotaka da. Goleaz, Oian Etxeberria. Zestauk, ezkerrez, Faso. Leonetek eraman. Zestauk, ezkerrez, Zabel Bamustu, Airez, Oian Etxeberria. Araño, Lautik, ezkerrez. Leonet. Arañok ezkerrez atzeratu. Bostea Leonet. Arrimotutako pelota. Garainok ezkerrez atera. Lauteretik Leonet. Bostean Garaino. Txokora, Oian Etxeberriak, biparetako bat. Joanesek, Zabaletik txokora bildu du. Etxeberriak ez du kalkulatu ondo Joanesek nuntzeukan Garaino. Bera ezkerrez, Airez pelota jotzeko modua zuela pentsatu du, baina ez du nuko. Bakaldu pelota. 10. Gerriko ordinez ditugunentzat. 10 eta 7 Etxeberria Leonetentzat. Garaino ondo kokatua zegoen pelota hori emateko, baina zaila da, hor barruan sartu zaudenean. Tentazioa. Nahiko prezipitatu eman dio. Oian Etxeberria zakean. 10 eta 7. Ezkerrez Garaino. Eskuinez Leonet. Seitik Garaino. Zabale Bamustu Oian Etxeberria. Tanto. Kontra egei oso aukera gutxi ematen ari zaie Oian Etxeberria. Ondo hori da bikote ordina. 11-7 hasier. Hori du Janek ez, egiten duena, konbentzimentu hundiz egiten duela, zirte ozart, onerako txarrerako eta gaurkoan beste behin gehiagotan asmatzen. 18 minutu eta 18 tanto jokatu direnak. 11-7 ordinentzat. Zake erantzun Garainok. Oian Etxeberriak utzi, Leonet ezkerrez ondo. Garaino. Goleaz Oian. Zestauk ezkerrez Faso. Leonet. Zestauren gantza Zabala, Oian Etxeberriak. Zortzu eta 11. Eta nik uste da Zestauek ere arriskatu behar duela. Gainera badaki jokaldiak egiten eta orain bezala marra gilatu eta arriskatu eta... Saskira pelota bilagorriak eta pelota aldatzea. Hemen aldageletan 3 partidu eta 12 lagunentzako tokirik ez. Eta orain ja 3. partia jokatuko duten peloteak kantzatik kanpo, aldageletatik kanpo dauden ezkero, orantxe dute, lehenengo partia jokatu duten neskak aldageleta joan edo aldatzeko aukera. Garaino. Leonet ezkerrez. Zestauk. Leonet, 4. partia. Eskuinez Garaino. Zotamanoz, bikaina Oian Etxeberrianen pelotaka da. Garaino boleaz. Leonet. Garaino ezkerrez, Airez, Zabalera, barruan, ezakit, ez. Marraren Gaio trantxe epaiak esan du, ez. Garainoren pelotak marra jo duela, marra gainean zela. Bestela pasatazuen, tantua ginen zuen da, baina. Baina errepikaldia. Garrez, bai. Baina kondo. Gaio trantxe atzean, Mikel Txoperen aurrean. Esperientzia bentza badute, Gutxi izango dira, Mikel Txoperen baina pelota partidu jokatu eta hainbeste ordu pasatu ditu nik pelotalekoan. 73 urte, umetatik frontoian, gero profesionala, gero pelotan paletaz ere bai, epaile bizitza guztian, zekit bakarra ematen dena hainbeste ordu, frontoien sartu dituenik. Niri apetetxea goizutarra etorri gura aurreko astean hemen genuena Patxiku, eta gero... Adinez nagusiagoa delako ere. Bai, beste apetetxearen aitona Juantxo hemen da, 81 urte dauzka, eta eren anaiak Patxiku gementzenak, arek 97, dator lehian beteko ditu, San Miguel egonean. Arek ere partidu asko, baina segur nago Mikel Txoperenak gehiago. Agor bat, Patxiku, segur hortza dela goizutan partidu ikusten da. Garaino, Leonet bostarretu.
Garañoren pelotaka da. 18. Urdin alde, Etxeberria Leonet urdina. Leonetek nolala eraman, ez du txarraz ez da, hirugarren kuadrotik, ez du ondo. Etxeberriak, bota dejada txakora. Ez da, ezkerrez jaso. Etxeberriak ezkerrez eraman, Garaño hori utzi dioz ez da. Honen pelotaka da atzera. Leonetek, ezin. Garaño hori apuntatzen diogun, partiduko bere lehenengo tantoa. 9-13. Eta partidu ireki dago, Partidu ireki dago. Saka Joanes entzat. Olea zoian Etxeberria saka entzat. Ezkerrez, bikaina, ez da horrean pelotaka da. Leonetek eraman. Garaño. Leonetek ezkerrez. Ez da hor. Bota txekora. Oian Etxeberria jaso. Ez da hor ezkerrez atzeratu. Leonetek bolea zeraman. Gorria tanto daño zen. Garaño aukera. Atzean jarri, Zeiti Leonetek eraman. Ez da hor botera. Iruti txokoan. Oian Etxeberriak ezkerrez jaso. Zeiti Garaño. Ezkerrez Oian Etxeberria txekora. Ezkerrez ez da hor atzeratu. Ezkerrez Leonetek eraman. Garaño, biparetakoa, bi urdina pelota bila eta zein harrapatu. Oso ondo, Garaño, ze biparetako sartu duen. Bi urdinak korrika joan dira, baina ezin pelotari harrapatu. Eta 10 eta 13, tanto derra, xier. Eta partia bizirik. Hau tardian bote egin, zake atera, Leonete jaso. Atzera Garaño. Zeitik Leonet. Zestauk ezkerrez. Leonetek txokora zabaletik. Ezkerrez jaso zestauk. Etxeberria. Eskuinez Garaño. Leonetek ezkerrez. Zotámonos Etxeberria. Garaño. Leonet. Garaño. Leonetek ondo. Gozetik eman pelotari eta lagoen botekin. Garaño berdin. Leonetek gozetik ezkerrez. Lau tertik atzeratu Garaño. Buztean Leonet. Bikaina, Garañoren pelotaka da. Arreboteko zuru ondera da Leonetek ezkerrez ondo atera. Intza Garaño hemen, dokumeriko pelotaria zabaletik. Jaso Etxeberriak. Garaño ezkerrez. Eskuinez Leonet. Garaño ezkerrez atzeratu. Eskuinez Leonet. Garaño lautik. Etxeberriak ez du ondoko. Garaño horrela da pelota bila ezkerrez indartzu atzeratu. Leonetek bolea zeraman. Ez dauk. Irutik. Zabalera. Eskuinez Leonet. Lautik ezkerrez Garañok. Oian Etxeberria pelota bila irura. Txokora. Zestauk atzeratu. Leonetek boleaz ondo. Txokoan. Tanto. Amalau tamar. Ez zin harrapatu. Berdinketa bakarra partiduak banakoa. Hortik onuntz 4-1, 6-4 bitan torra gerturatu dira, 9-7 bezala, baina orain 4 Amalau eta mar. Urdinak azien txiki bat hartzera, eta guk buelta bat egin behar dugu, YouTubetik, aber. Deintzu zaudeten hor eta zer diozuen. Dale Intzorro, vamos Carmelo, haupa Joanes, haupa Garaño, Bosten konexio erantxe bertan. Bosten jarritzei. Bosten konexio. Bakoitzan 1000 baldin daude, Bosten 1000, Asier. Ja. Hortxe ibiliko dira, etxean 1000 bat. Horno. Eta fronteko dazizkizu.
Bueno, tabernatan daudenak eta etxeetan daudenak eta kuadriatan daudenak eta bakoitzan 3-4 baldin badaude, oso ondo. Basaten baldin guztuen nondik ari zeraten Antigoko zapeketako final hauek jarraitzen, bere 77. edizioan eskertuko dugu. Basa izan, etxean, tabernan, zein herritan, oporretan, ere korriko dugu. Den ditugu, zapeketan zehar, Takanatik eta Andaluzianetik eta Mexikotik ere, jaso dugu mezuren bat, basaten baldin guztuen nondik ari zeraten jarraitzen, eskertuko dugu eta gustura kontatuko. 14:10. Txakea Oian Etxeberriak. Hor da Oian. Txake gurutzeko. Garaino bezkara zerentza. Lautaretik Leonet. Eskuinez ez da. Leonetek ezkerrez. Ezkerrez ez da. Ikaina. Ederki. Hor. Joanes, tanto ederra. Bai. Ezkerrez zabalera zeinenak imozu duen. Lehenik eta benatzen behartu oso ondo. Bai. Eta gero, zen dugu bezala. Txalgeridik ezkerrez zabalera moztu eta harrapa zeinek. 11:10. Pelota aldatu dute. Pello trantxe epaileak dio, bi atela. Gizen baki dune. Hor da Joanes. Zake atera. Ezkerrez Leonet. Otamanos Zestao, Aires Leonet. Garaño. Leonet bostetik. Garañoren pelota kada ona da. Erreboteko zilu ondora, Leonetek ezkerrez. Ez! Garañoren meritua zier. Bai. 12:14. Zakea Zestao horrentzat. Zabalera atera du. Leonetek zeitik erantzun. Garaño. Bostetik Leonet. Garaño. Ia bere buruarekin trabatu da Leonet. Zestaoren pelotaka da. Leonetek gantxo Zabalera. Zestao dejada txokora. Oiane jaso, biparietakoa Zabalera Zestao kantzeman dio Etxeberriak. Erantzun Zabaletik eta tanto. 15:12. Bai, iruditzen Zestao hor, gehitxo jokatu duela Oianekin, uste dut bikote urdinean Oian ari dela pixka bat diferentzia markatzen, eta pixka bat Leoneten bila joan barko luketela gorri, bai? Uste dut dintza partidu oso txukuna eta sairu egiten ari dela, eta hori izan barrula gorrien taktika. Ezkio, darra utzi, Joanesek Garañori, era joko zuelakoan, baina eraman du. Boti golea zoren Garañak. Leonetek etzi, Zestao ezkerrez. Oian Etxeberria, 3. Garañok, eraman etzuen erreza. Oianek utzi, Leonet, Garañori zuen erreza, garrabotatu zokatu behar ezin. Ondo Leonet, oso ondo. Eta urdinak orain nagusi, 16:12. Nagusitzen ari dira. 16:12. Zake Oian Etxeberriak. Atera du. Erreboteko zilondora, Garaño Geraman. Eusi Oianek. Leoneten pelotaka da. Garaño Geraman. Zera balitzaio, baina hor gehituko bera. Moztu bai, baina bere buruarekin jera sarratu da. Ezkaraz jotako pelotari txapara joan zailako bete-betean, 13:16. Bai, lehen esan zirto zart jokatzen duela, gehiagotan asmatu egiten duela utxegin baino, baina kontan txapa joan zailo, baina grazia zaldutakoa. Sakea, Zestaurentzat, Zabera ez sakea. Leonetek, gora! 14:16. Sakearekin bigarrena, Joanes Zestau. Partidu azerako egindu horrena, eta hoxe bigarrena. 14:16. Hor daudunako pelotaria. Sake gurutzatua, Etxeberria Zabal erantzun, Joanesek bildu, ezkerrez Leonet,
Eskuinez Garaño, Leonetek ezkerrez, Sestao, Leonetek ezkerrez, Garaño, errebotera da pelota, Leonetek oso ondo eraman. Sestao lautik, boti golea, hori ere bai. Zeraman, Leonetek Sestao zabalera, Leonetek zabalean utzi, Joanes jaso, txokora, Leonet oso ondo jarria. Garaño. Oso ondo Leonet, tanto ontan. Garaño ezkerrez, azeratu, Oian Etxeberria bolea, gorria tanto dominatzen bukatzeko aukera Zestauk, ezkerka da atzera, Leonetek eraman. Zestauk bota dejada txokora, Etxeberriak, ezin! 15-16. Eta finala Zabalik. Tanto ona. Bai, oso ona, oso serioa. Eta gorri morala emango diena gainera. 15-16. Aurten badakizu hasier hemen nobedade bezala abonoak eman direla. Bai. Eta abonoa lortzeak ez zuen sarrera merkeago, baizik eta garestiago. Bai. Baina abonoa lortu dute denak esan dizu, denak oso gustora daudela. Batetik, ez duzulako gero txanda hartu behar, sarrera erosteko, negezun orduan zatu, gardezela, abonoa zutenak garaiz etorri gira, nezuten token eserin izutelako, baina beti daukate sarrera seguratu. Ara, zegin duten urdinak. Elkarrekin oso gaizik konpondu dira, Asier. Etxeberria eta Leonetek. Leonetek Etxeberria joko zuelakoan. Etxeberriak Leonet joango zelakoan pelota bila, ez batak ez besteak, eta azkenean amazinako berdinketa. Eta meritua Zestaurena, Zestaurena, bai. Hor uste dut bilak ere uste dela bolea horretan tanto amaituta zegoela eta meritu ondiz eraman du. Bai. Uste dut Etxeberrien pelota zela hori. Partiduko bigarren berdinketa. Banako aurrena, orain amazeina, beste partidua dut. Amazeita amabi izan ditugu eta amazeina daude. Garañoren bolea, Etxeberria txokoan, Zestao jaso, Leonet, lautik, ezkerre Garañok ezin. Leonet entzaten. Harrapatu dituzte baino ezin pasa. Zazpi eta amazei. Emakumezkoen partidua gogorri izan duguna? Hore, bai. Momentuz 33 minutu. Eta hori indi falta dena. Emakumezkoenak 43 minutu garaipena. Etxegaraik eta Gamindek Zabaleto eta Mendiburu 22 eta 20 menderatu dituzte. Hemen kanta jokoan, Etxeberria dejada txokora, tanto. Bikain. Zak erresto txokoan utzi. Hemen 8 eta 16, Oian Etxeberriak egin duen 8. tantoa. Leonetek ere oso zenbaki hona dauzka. Egindako 4, galdutako 3. Zabaletak ere zenbaki hona, jokoan 5, zakerekin dik guztira 7. Zestao bolea, Oian Etxeberria zabalera. Kaso Zestao. Leonet. Garaño. Bostetik Leonet. Ezkerrez Garañok. Bostetik Leonet. Garañok atzeratu. Bosteria Leonet. Zestaren biperetoko aminik ingabe. Bolea zorein Zestao txukoan. Ezkerrez Leonet. Erroduk. Garañoren pelotak atzean, zabalean, erregotean. Leonetek, eraman. Zestao dejada txokora. Ai, ezin. Sekulakoa izango zen. Hemen, zabaletik errebotetik eraman duena. Diagonalean. Eta gero, txokoan eraman izan balu. Llegatu da, Gero ez du eskuan ondo sartu eta eramateko gai izan, baina llegatu da. Pasoiko zegok, Leonet. Eta finala bizirik. Sakea justu erantzun Leonetek atzera. Zestao, Leonetek alde eraman. Garañoren pelotaka da. Aires Etxeberria, Aires Zestao zabalera. Etxeberria jaso. Garaño, ezkerrez oso behartuta. Atzean jarri orain Leonetek, boleaz, Garañok ezin. Leoneten meritua bat kexatu da. Garaño traba pixka bat egin diotelako, pelota jotzerako orduan.
Bai, traba egin dio eta gero berak ere ñakua eta gero arazoak. Eta pelota egin da, nik uste pixkat berotu egin dela eta itxusitu egin da, bizitu egin da pelota. Ba, suertuko gara momentuz dazkagu finalekin. Lehenengo 22-20, Etxegarai eta Kaminek irabazitakoa, bigarrenea zeinek eta nola zakigu, baina momentuz 19 eta 17. Leonet. Garaino guztarekin. Etxeberriaren engatxo zabalea, ondo Zestao, atzera Etxeberriak, Zestao gau ere jaso zabalea duzi, Etxeberria, Garainoren pelotak da atzera, arrazak urdinentzat, Leonetek eraman, Zestaoren biparetako ederra Joanes! Ezkerrez ze biparetako joduen. Hemen 8 eta 19. Ez dagoela asier erabakia, hauzia erabakia arreza. Hemen 8 eta 19. Oraindik ere dozer gauza pasaliteke. Den irekia. 37 minutu partida zidela. Ez da usakean. Kontuz, pasa falta. Hauxe bai okerra. Bai. 19. Zenbat balio zuen sake azuk zure pelota berdintzeko aukera eta sake luzegi. Sake Etxeberriak Zestao ezkerrez, aire zerantzun. Joanet. Garaino. Joanet. Garaino lautarritik. Eskuile Leonet. Garainoren pelotaka da. Sotamanoz Leonet. Ezkerrezaren bera etxakoan. Zestauk ezkerrez jaso. Etxeberriak aukera. Atzeratu. Garainok ezkerrez aire zeraman. Etxeberriaren bolea. Ez da txarra Zestaurentzat. Airez Leonet. Garaino. Sokora Etxeberriak. Zestau moztu zapaganean Etxeberria jaso. Garaino. Leonet. Lehengokoan finalerritako justu irabazten 22 eta 21 batekoaz. Eta orain 19 eta 20. Leonetek galdu duen pelota. Eta gustura nago, partidari begira. Laurak ere oso sartu ikusten ditut. Ari nintzen horri begira, finalerritako partidari begira. Ura 22 eta 21 irabazten Muru eta Sant Estebanen kontra. Hau ere oso markaga joztuarekin garbi dago. Zestao sakea zabalera. Leonetek erantzun. Zestao. Agian Etxeberriaren bolea. Zestao girutik. Etxeberria girutik atzeratu. Garaino zeitik. Leoneten pelotaka da. Garainok eman zeitik. Leonet arrimatutako bosteritik ezkerrez atera. Garaino okerra. Orain arte tanto bakarra zeukan galduta, ba hoxe galdu do, bigarren. Ezkerrez jartzeko pelota zuen eskuiz jarri da, eta leku txirekin geratu denean, gora mantzio. 40 minutu partida hasi dela. Bukatzetik gertu daukagu. Baina hauzia oraindik ez da erabaki. Bukatzetik gertu, bai, bikote bati uruineri tanto da falta zaiolako. Baina gorri hiru. Sake Etxeberriak. Garaino boti golea zerantzun. Leoneten pelotaka da, errebotera doa. Eraman Garainok. Etxeberria ez. Garaino kantxo zabalera, oian Etxeberria jaso. Garaino. Hazi tanto jogatzen dira. Goleaz, Leonet, Zestao girutik. Leonetek ezkerrez. Garainoren pelotaka da. Ez da txarra. Boti goleaz, Leoneteko ia baino barruan. Zestao. Zautamanoz, Etxeberria. Garaino. Bostetik Leonet. Garaino. Goiti justu libratu doian Etxeberria pelota. Garainok ezkerrez eraman. Etxeberria txekoan. Zestao ezkerrez zitatzu atzeratu.
Bolea zeraman Leonetek. Ara, Tantoa. jokoan zestak, tantoa. Ez dakit hor, Oian Etxeberria ze pentsatzen zuen, Leoneta horrelago zela edo... Nik uste nekaren, errepikapena. bai, geldik geratu da, baina nik uste nekaren lanak izan direla, Nekaren, eta mugitu ere ez da Ez da mugitu egin. Nik uste nekaren lanak izan direla. Bueno, Sierra aurreko 22 eta 20, hemen 20 eta 21 bat gaude. Zestauk atera sakea, Leonete jaso. Zestauk zabalela moztu, hortze zegoen Etxeberria jaso. Zestauk botera atzeratu, Leonete bolea zeraman. Gorriak tanto dominatzen. Garainoren pelotaka da. Leonet, zeitik, Garaino. Leonetek ezkerrez txokora. Zestauren biparetakoa, tanto! Bueno, zier. Jendea gustura, gustura. Ondo, Teo. Suerteko Garabai, suerteko. Hain pelotari honak. Eta harako markagailoztuarekin. Jogatuko dugu, Zestauk eta muruak, Zestauk eta Garainok. Finalean sartzeko muruak Santesteban kanporatu zituztela. Eta urare 22 eta 21. Gaur ez dakegu zein egira baziko. Hauxe bai dela azkeneko tantoa. Hor da Zestau. Sake atera du. Erreboto notik, gazinera ban. Leonetek eta bokatu da partidua. 22 eta 21, sakerekin ekindakoa. Azkeneko tantoa. Partiduak 43 minutuko iraupena. Ze partidu irabazi duten, ze partidu, Asier. Bai, latza. Ze partidu, eder. Eta bietan ere, bai emakumezkoen finalean eta baita gizonezkoetan ere, Gorria Garaile eta atzetik aurrera etorri eta biak. 43 minutuko partidua, bietan atzetik aurrera etorri gainera. Ia partidu guztiak galtzen joan direlako. Justu, orantxe bakarrik egon dira horretik, Asier partidu guztiak egon dira galtzen. Atzetik, eta benetan emozio bikaina, partidu oso ona. Zestauk egindako 11 tanto. Sakez 3. Zestauk galdutako 6. Hoitatik bat falta saketik egin duena. Garainok egindako 3. Garainok galdutako 2. Galtzailetan Oian Etxeberriak egindako 8. Galdutako 3. Eta Leonetek bostan egin ditu, 4 pelota galdu ditu. Partida handia jokatu du Leonetek, eta honek ere okerren bukaeran. Bai, laure jokatu dute partida bikaina, eta bat nabarmentzekotan, nik usteat Garaino nabarmentuko nuke, eduki duen erregulartasunagatik partidu guztian, egia da zestaino bukaeran, meritu handiko tantoak egin dutela, baina bitzute laukotean bat nabarmentzekotan, Garainoen partida Bueno, zu lasai Asier, ni baina protagonisten dira, nahi bat imazu arrebarekin da lagunekin, lasai go. Protagonisten milanoa. Orainera begira dagoen espazio bat da ingurunea. Badago bizitzen geratzeko aukeratu dugun leku bat. Hazteko moduko txokoa. Itzultzeko moduko helmuga. Loyola gara. Une berezien, proiektuen eta etxe bihurtzen diren guneen sustatzaileak. 50 urte baino gehiago daramatzagu presente Euskadin, Nafarroan, Valentzian, Andaluzian eta Katalunian. 100 sustapen baino gehiago, 5.000 etxe eraiki eta 5.000 amets bete ditugu. Konpromisoa dugu kalitatearekin, teknologia berriekin eta jasangarritasunarekin. Loyolan, badakigu pertsona bakoitza, familia bakoitza berdingabea dela. Horregatik, bila dabiltzan etxea egia bihurtzen dugu. Loyola, bizitzeko espazioak. Oso pozik. Haze partida irabazi zuen. Momentu baten galdu ikusi dute, esaten hau imposiblea da. Baina, seiku deu, joanen sekin tanto egin ditu, eutxi deu, eta azken ez da inoa, eta deu parte aurrea, eta listo, oso pozik. Partida guztia joan zeratek galtzen, azkenean, justu azkenean aurretik. Bai, nik uste azkeneko tanto ezan dela aurretik jarrikan momentu bakarra partidu guztien.
beraiek oso ongi hasi die, Leonet asko ematen, Oianek harrapatzen zen guztia bukatu egiten zen. Baina, bueno, eutxi deu, gero lortu deu tanto egitea eta atea deu. Zema sufritu behar izan den txapela lortzeko, Final erditan 22 eta 21, finala 22 eta 21. Ja. Txapel garestia dau. Ba, eta gaina, nik uste momentu klabe bastante suertea gure alde ondela, suerte eukideu, txapan batekin tala, eta atea deu txapelketa, baina ez dakit, hendik ez dut sinisten. Zer kasuan, final erdietan hobeto jokatu zenun, gaur Leonetek tanto askotan dominatu zaitu, baina biok egin dezuen partida egia da ona izan dela. Bai, nik uste Leonetek egizten partiduen dula, digilan haitu ginen, baina askot gehiago jogatu du ebik. Bueno, guk ere jakin deu kontra iken, eta hau ikaragarria. Ba, da izan posten naiz eta batez ere rekonozitzeagatik suerte ere izan duzuelako. Suerte izatea importantea da. Bai, askotan momentu klabetan suerta zuralde gotea, milimetro baten gauza batik ja txapa ez nahiteke, o tantoa o besten alde, eta momentuan gure alde onda eta oso pozik. Zorionak. Eskerrik asko. Bueno, a ze kontatzen digun Joanesek. Hor ikusten dut, bata agortu, bestea agortu. Honek ez dauka presarik, batzuk eta bestean gana etortzeko. Zenbat zorion ari da jasotzen. Bueno, esan diote, hemen telebista zai duela, baina ez dago presarik. A ber. Joanes, zorionak. Eskerrik asko, Iñaki, eskerrik asko. Zema zorion, Asko. Ez dakit ze titulu irabazitzen bazen bezala, egia da Antigoko handia dela, baina... Inorrek etzun espero eta nine honek ez. Uste genuen finalen jaden egin daz, semifinalen 21 iraz eta ja suerte guzti bukatu ziala, baina ostia. Ez dakit, jainkoa eskerrak eman homek hauen dio. Eharra. Intzak ere hori izan dit eta postekoa da bat errekonozitze bai irabazi egin dugu, baina suerteari izan dugu. Suerte izan dugu latza. Hor bukaeran aurretik jarri die bentaja oso polita zuen irabazteko, zenbatzen 4-5, da esan dugu. Jogu normal irabazten nahi ziren da, venga. Join behar diegu, baina pelota da honen aurren, bota imar dut. Da, bota izkit eta teitu larri puñeta, da aurrea, ostia, suerte latza, da partidu oso nahi deu. Hoire rekonozitu beharra do, partidu nahi deula, intzake bai. Terrible, ez du galdu. Hainbeste ez du jo gaur, baina galdu ez du bat behar egin da. Eharra, Iñaki, eharra. Zerun homek hauen dio. Hauen kontra Ligian erretz irabazten duten, bagenikien finala beste zerbait izango zela. Bai, lehenengo partidun ondo atu ginen, oso ondo atu ginen, da errez atea genuen, baina baginegin pareja hau berez askoz gehiago dala. Euntxarra izan zuen Mikelek eskue etzeuken bete-betea, eta oian bakigu aurren ze joku dauken, ze txispa, eta gaurreak utzi duela, ostra. Hasieran lehenengo erdin, janin gaitu, Ua sotamano bolea txikitu ikezun da aurren erdi galduta. Baina, gero eusten jakin dieu, beti atzetik, baina, venga, segi, hain utxak aprobetxatu, gu besten bat inda, eta azkenen, Apuntatu dizkiat, jokoan 8, sakerekin 3, guztira 11 tanto, galdutako pelota batzuk ere bai, arrizkadutakoak ere bai, bipareta eder batzuk ere bai, eta pelota zaleak gustura. Bai, ikusia, frontoia pozizion, eta familikoak erotzen, dena neharrez, jota etorri zaizkit eta dena neharrez da, arrazo ematen da, Ni naho, oantxe ni baino hobeto dona, kaurroia galanta, ostia, hemen zeru naho. Bate egongo da, duen aldean ikusten, ez da ez ziren denak etorriko nuntza? Asko, launek etorri die, asteasu aldetik, zizurkietik, jo haunako launek mendin die, hor, Pirineotan da ezin zuela etorri, eta segiko zuela, zeatiken, jotu betiken, da geho bazkai bat imar deula, eta oantxe zoratzen, eharra. Hogeita bat na, eta zemat zen azkeneko tantoa saketik egitea, ja, sufrimentak kolpetik bukatzen dira. Argi neugen, zabalen inbehar nula. Txokoa sakatzen nunen paretik gabe, oianek zarpa zolatza. Da paretekin sakatzen nunen, Leonetek ezkerrez arki altxatzen da. Zabale inbehar nun, rebotea bilatuz, pasa bat juntzait, pena, ostra, hor uste nun galdu. Hogeita 18ko, orduan partida galduteko zeuko dutze. Horrek ere paliza ematen du buruan. Pistona, jode, aukeran, orduntxe, sartzen partidun ja bukaerako tantotan, pena, kistona, baina bueno. Gutxigatik izan dua,
reboten sartu da eta esan dut, azkena toki igualea ziek. Barru baino toki igualea eta ate egin da, eta guatu naiz bai, lehenko urten promesatan bai, 21-21. Da, rekaldek igual aintzu. Rekalde asko uste zen nola jokatzen da. Sake zabalea tanto, da, esan dut, gaur nik imartzio, igual. Buah. Bueno, mezuan, telebistan aduna aldean da zure jarraitzaileak eta Piruda joan diren kuadrilla eta mezua bidali ezu. Bai, eskerrik asko dena, animogatik. Da, oain, ondo zelebratuko dugu, Venga, hostia, venga! Eskerrik asko. Bueno, a ber, ze kontatzen digun Oian Etxeberriak? Peinaren penaz izango dugu Oiartzorra. Partidu ona jokatu du, Oian Etxeberria, partidu ona jokatu duzu, baina 22-21. Bueno, ez dait, lehenengo momentutikan nervioso bezala, ezin partikan sartu, agarratatuta, blokeatuta, ez dait. Partido txarra. Partidua ia osori dominatu duzu, markagailuan beti izan zereten nagusi, bentajak ere izan dituzue, bukara aldera bentaja zuen zat, eta behin bakarrik jarrira kontrarioak aurretik eta nu jarriko eta azkenengo tantoan. Bai ez, enuk esango guk dominatu dugun partidua ez. Nik uste baiek, ez da beste sensazio batzuen ikusten ditun, nire burua gaizki, gaitxo guten entzenean gaizki, traketx, bota jotzakune gaizki, baina bueno, hoi santzu bete aurretik jungea, hor genuen markagailuan tartei, baina ikusiko ez, ez da arrezgatu indu, arrezgatzen duen mutiloa da ez, sakia falten duna bestela tanto izango zen, baina bueno, arrezgatu du ondo eta jo, eta zorionak eman, eta ez da bestek. Bazkarrik asko Oian, animo, ez etxi. Asko. Habe ze kontatzen digun Mikel Leonetek. Mikel, atxaldeon. Arratxaldeon. Etorri zera, hilia moztuta eta itxura ederrarekin, baino ez da nekoa izan, Ez hilia eta ez jokua. Pena. Ongi jokatuko, partida hona indu, baina gero bukaeran behar gehiago izan du eta jazte ez da besteik, batek iraz inbertzen. Partiduna jokatu duzue, beti izan zeraten nagusi markagailuan, eta bukaeran sake batek erabaki du. Hortxe joan da partidua. Sake baten baino gehiago erabaki dute, azkeneko tanto bakarrikan ez da. Baina bai. Aurretik joan gami azkenean gehiago galdu izango txego eta jazte hortxe erabaki da partida besteik ez. Zeuk partidua ondiago jokatu duzu, Mikel, 5 tanto egin dituzu, asko jokatu duzu, baina beti ezin dela irazi, bestiek ongi jokatu dute, 5 bai, galdure ingo nituen xente, bestia minio gehiago ingo nituen da, galduko nituen da. Nik uste hutsetan joan dela partidua ze, Oianek izugarrizko partidu egin du, zestagoke bai, Garainak ez du alei galdu, eta nire guztua dituna, baina gehiago galduko nituen, 21 eta 22, hortxe. Eskerrik asko, Mikel Leonet, animo. Eskerrik asko. 2 partidu bukatu dira, 3. falta zaigu, elite mailakoa, Rekalde Apeztegia, Apezetxea, Loza, guk ere atseden txiki bat, horrekin protagonista gehiago dauzkagu, batetik Loza izango dugu, bestetik Joseba Urtzelei, hemen dagoen argazki lehiaketako sariez hitz egiteko, bere alagada zuekin. Orainera begira dagoen espazio bat da ingurunea. Badago bizitzen geratzeko aukeratu dugun leku bat. Hazteko moduko txokoa. Itzultzeko moduko helmuga. Loyola gara. Une berezien, proiektuen eta etxe bihurtzen diren guneen sustatzaileak. 50 urte baino gehiago daramatzagu presente Euskadin, Nafarroan, Valentzian, Andaluzian eta Katalunian. 100 sustapen baino gehiago, 5.000 etxe eraiki eta 5.000 amets bete ditugu. Konpromisoa dugu kalitatearekin, teknologia berriekin eta jasangarritasunarekin. Loyolan, badakigu pertsona bakoitza, familia bakoitza berdingabea dela, horregatik, bila dabiltzan etxea egia bihurtzen dugu.
Loyola, bizitzeko espazioak. No, a mí tampoco. ¿Qué ha tocado? ¿Qué toca tú ya? No sé dónde están, tío. Hitz hau ikustean sentitzen duzuna, segundo batean aldatzen da beste honekin. Munduan 1.100.000 pertsonek ikusmena galdua dute, eta horietako 90% prebenitu edo sendatu daiteke. Baina gizarte zaurgarrienek oso gaitz dute begietako tratamendutara iristeko. Munduko begiak fundazioan kalitatezko arreta oftalmologikoa mundu guztira datzeko lanean ari gara. Hainbat pertsona itxu gera ez daitezen trata ezinagatik. Inor ez dugu atzean utzi behar. Horregatik, gure proiektuak eskualde baztertu eta laguntza gabei luzatzen diegu. Errefuxiatu eta desplazatuen kanpalekuetako biztanleei. Osasun egitura inklusiboak eta jasangarriak sortuz eta sendotuz. Bertako profesionalak hezi eta berrikuntzei bide emanez. Prebentzioa eta antzeman goiztiarra sustatuz. Arreta, tratamenduak, zein kirurgiak eskainiz. Garapen jasangarrirako helburuekin lerrokatuta ekiten diogu. Osasun eskubideak bermatzeko ahaleginekin batera pobreziaren aurka ari gara. Hezkuntza eta genero ekitatea defendatzen dugu. Planetaren etorkizunerako neurri jasangarriak sustatzen ditugu. Eta elkartasun sareak josten ditugu berdintasuna zein lan baldintza duinen alde. Munduko begiak 1.000.000 pertsona baino gehiagori eman dio arreta jada. Eta askoz gehiagori luzatuko diegu. Ikusmena suspertuz, beraien autonomia berreskuratuko duten milaka pertsonei. Ikasteko, lanerako, beraien bizitza eraldatzeko. Gogoan izan, itxutasun sahiesgarriak daude. Hori, elkarrekin aurre egin diezaiokegun mundu mailako erronka da. Konta dezakegu zurekin? Manes, jarri GoProa zeharako, laguntzako, Paspare. Orduan, bideoa bukatzen da...
lo voy a poner, ¿eh? Sí, más o menos bien. Arratsaldean berriro ere, Antigoko pelota torneoa bere azkenetara iristen, 3 final genituen gaurkorako, 2 jokatu dira, 2 azerlako partioak atera zaizkigun, emakumezkoena Madalen Etxegarai eta Gamindek irabazitakoa, 22 eta 20, Goiru Zabaletotan hemen Digururen kontra, Promesa mailakoa Joanes Estau eta Intza Garainok irabazitako 22 eta 21, Oian Etxeberri eta Mikel Lenoeten kontra, 2 partidak bikainak, 2 partidak 43 minutuko iraupenarekin, eta orain hirugarrenare antzeko zarbean egin nuke. Etzeko inporta, pelotalekutik berendo ateratzen baldin bagera, hemen dagoen pelota zaleari ere, segurunik ez zaio ale inporta, gozatzen ari delako. Eta lehen esan dizuet, emankizun ontarako, txapelketa ontarako, Txiren elkarteak ere bere laguntza eskaintzen duela. Eta Txiren elkarteak 8. urtez jarraian argazki lehiaketa bat antolatzen du. Argazki lehiaketa horren berri emateko daukagu Txiren elkarteko Joseba Urtzelai. Aurtengoarekin 8 edizio, 7 urte 8 edizio Txiren elkarteak antolatzen duela Antigoko pelota torneoarekin batera argazki lehiaketa. Txiren elkarteko kidea Joseba Urtzelai, egunon? Egunon. 8 edizio, ja. Bai, laizter 10. Berzoze berezik egiten egun hortan. Bien, bitartean 8. ikusten du oso maila handiko argazkia iritsi dela irabazle izatera. Kontaiozu zein den saritua eta noiz ekindakoa zakit badakizun edo argazkia zuzaiazu zerbait. Bueno, saritua hasteko da, nik ez dakit 8 saiotatik igual 6 behitzet parte hartu du. Eta gutxienaz 2 irabazi du. Hain zuzen ere, iaz, Behonek irabazizun baita ere. Iaz eta urtean irabazi. Bai, hori da, segidan. Eta, oso argazkilari, zalea da etortzeko honea, eta, postekoa da. En fin, hainbeste aldiz etorri den batek irabaztea. Zalantza bazen dituzten aseran, zer nolatan aterako da, jendea parte hartuko du, garbi dago, jendea parte hartzen duela. Bai, agian nahiagoko nuke hondiken jende gehiago hurbilduko balitz, baina, 9-10 izaten dira etortzen dianak. Gehienak 4 argazki kartze dituzte, eta bakar batzuk igual 2 argazki, beste bakar batek 3 argazki, baina posi gaude. 8 datorrenean bederatzi eskerrik asko, Joseba Urtzelain, Txiren elkarteko kidea, eta zorionak egiten ari zareten lanagatik. Ez horregatik, bale. Hirugarren eta azken partiderako protagonistak hor dauzkagu, Gerriko Gorri, Xabier Rekalde, Unaxa Pezekia, Garriko Ordinez, Beñata Pezetxea, Carmelo Lozarekin hortze, 11 aldera egindako elkarrezketaren berri izan dezagun. Rekaldea Pezekia, Pezetxea Loza izango da, elite mailako finala, Carmelo, egunon. Buenos días. ¿Qué tal la noche en Donosti? Bien, ¿no? Merece la pena venir de víspera para un partido, para la final. Se agradece no tener que viajar y madrugar sobre todo. Sí, la verdad que sí. Así por lo menos estás más descansado. Y preferí venir ayer, así descansaba, me levantaba ya a la mañana y daba un paseo tranquilo y luego ya a jugar el partido. ¿Con qué sensaciones te has levantado? Bueno, la verdad que con sensaciones muy buenas, con muchas ganas de jugar este partido. Y a ver si tanto Beñat como yo damos lo que hemos dado estos días en la cancha y podemos conseguir que se nos salga un buen partido. No sé si será tu último torneo, pero ya de los últimos torneos que te quedan antes de debutar ya. Sí, es de los últimos. Luego, después de este de Antiguo, tengo Lezo y ya en Lezo ya de momento no tengo más torneos. Hoy, por lo menos, de tu empresa va a venir, de tu nueva empresa, Ignacio Randoneo va a venir. No sé si supone algún tipo de presión que esté uno de los jefes viendo el partido, o ya te has habituado a ello. Bueno, al final ellos ya han venido a ver algún partido más, pero bueno, eso también igual te da un poco de presión porque al final quieres hacer todas las cosas bien, pero bueno, nosotros tranquilos a jugar y a darlo todo. El último partido de semifinales te tocó un partido relativamente cómodo. ¿Qué esperas hoy? Sí, bueno, hoy la verdad que esperamos un partido muy duro, tanto Recalde como Pezeguía, que son las
tanto los dos son muy seguros y muy fuertes, pero bueno, nosotros intentaremos trabajar, hacerle las cosas para complicarles y a ver si les podemos sacar el partido. ¿Has tenido muchos compromisos de entradas? Sí, pero al final no he podido conseguir porque había que hacer la fila muy pronto, a las 8 de la mañana, y bueno, al final he conseguido que venga algún familiar y así, y eso está bien. Pues nada, Carmelo, gracias y suerte. Muchas gracias. Carmelo Loza, gurekin protagonista izan dena eta entzun duzue. Azaroren 15ean profesional bihurtuko zaiguna. Eta gaur Garriko Gorriz Arikoen aurrelaria ere, Xabier Rekalde, 21 urteko timarra, 1,85 zentimetro, hau ere Ignacio Erranduñak alazen digu. Abenduan profesional, bere atzelaria Unasa Apeztegia, Baikoren esanetan ari da entrenatzen. Elizondoko eta bere aita Unai Apeztegia, bere garaian aita profesional izan zen da gaur egun Baiko enpresako teknikaria dena. Garriko Ordinez, Beñat Apeztegia, goizuetatik kuadrilla garri honek ere, eta ondia, hau ere Azperekin dabil, eta gian 2026an egin dezake debuta Azperekin. Hortarako, enpresa bakaitzak, baditu bere mugak pelotari kopuruei dagokinez, eta orduan batere sartzeko batere batek aldekin beharra dauka, edo batere batek alde egiten duenean beste norbait sartzeko. Bueno, Beñat Apeztegia horren zaio hongo da, eta bera zelaria Carmelo Loza, 21 urte, 1,84 zentimetro. Zaila hasier, termometroari begiratzen baldin badiogu, esatea txaloen termometroari, zaila esatea, zeinak ekarri duen jarritzaile gehiago, biak ere asko. Bai, bi aldetik asko, eta gero nik uste jendea oso gustora dagoela baita ere, finalak ikusi, aurreko biak ikusita nola atera diren, eta lauei egin dela txalo noski. Ezin zaio gehiago, ez dut, Ez, orain arteko hori ez? Bi partidu, jendeak askotan, bueno, noski batetik partiduna beti nahi izaten dugu, hori bai. Baina, markagailuak emozio izatea hori beti nahi izaten da. Horrek beste emozioa da, nahiz partidua zein honek izan, baina kasu honetan, dena tokatu zaigu bikoiztua. Partidu gona batetik eta bestetik, markagailuak erakutsi dugun emozioarekin. Emakumezkoen 22 eta 20, promesa mailakoa 22 eta 21, bueno, ezin gehiago. Zestauk, sakearekin iru, Okan 8 guztira 11 tanto, Oian Etxeberriak oso triste zegoen, Burumakur lurko da, hemen Xabier Rekalde sakera, eta 2025 azken finala hasi da. Apeztegia sake azkari ere zerantzun. Rekaldek azkarrez. Apeztegia gutx. Bat eta gutx, momentuz gorrientzat. Nola ikusten zu partidu hasier? Ez dakite txabaketan zehar ikusitakoarekin. Bueno, partidu irekia oso. Apeztegiak eta Lozak 3 partidu jokatu dirutek irabazi. Ez, oiek, lau jokatu dituzte barkatu. Previa, atariko gura, likilako 2, finalerdia. Gainera, prebian ere esan genuen, bikote urdina txapelerako tartean ikusten nuen, txapeletarako kandidatutako bat, eta harrituko atzela, prebian akotea. Bereiak oso guztara zauden etzut, binelako kejarik izan. Ondo torri zaigu, atariko jokatzea. Bai. Nire horrek ez duketzen, kandidatu guzetea, prebian bertan. Eta esan genuen gainera, ipatu genuen, eta begira. Eta esan genuen, ez dira urruti ibiliko txapeletik eta... Rekalde ezak ateru, 2 eta 8 irabazen ari dira. Eskuinez Lozak erantzun. Apeztegia. Apeztetxea. Apeztegiak ezkerrez oso. Apeztetxearen pelotaka da. Erreboteko zure ondora. Apeztegiak eraman. Ez du asmatu Apeztetxeak hor. Rekaldek atzeratu. Lozak lauteritik. Rekaldek ezkerrez. Goleaz Loza. Rekaldek. Kantxardian utzila Apeztetxeari honitzokora. Jaso Rekaldek. Apeztetxeak atzeratu, Boleaz Apeztegia, ezkerrez Apeztetxearen pelotaka da, Arroa, Boleaz Apeztegia ondo, Apeztetxeak irutik hau da hor ritmoa, Bigorria pelotaren bila Rekaldek aire zereman. Lozak, pelotaka da ona, Boleaz Apeztegia, Lozak, Apeztegia botetzarra egin dio, Lozaren meritua, markagailura, urdinen aldeko lehenengo tantoa, bat eta bi. Bat eta bi hasier. Bai, lehenengo bitantan Apeztetxea pixka bat prezipitatu hasi da. Lozakaitz.
eta ondo torretu tanto gogor bat. Bueno, eta goiz eta gordi guztian zehar bezalaxe, mezuren bat bidali nahi baldin meduzue, lasai bidali, eta ja sorta eder bat jaso du. Vamos, Carmelo, opa, Joanes, opa, Garaño. Opa, Garaño, zapeketa lekun berri eta duna, oporretan Europesatik, Jonesen bizilaguna gara. Mutila aparta, garai zaharrak ogoratzen hori jotik, gozatu guk ite genuen bezalaxe, neko Galarraga, gomber, neko, eskontiko. Antiguan etxetik zuen zailo bikaina jarraitzen. Perdido puntatik haupaz ez dau. Ea, Joanes, zorian Joanes eta intza honena. Kauen Loyola ustela. Haupaz Rekalde egurre dimetik. Ni hor, mezuak irakosten ari nintzen, zeinek egin dutanto hasier urdina bai, baino zeinek? Apetetxeak txokoan bikain utzitakoa, bikain pausatu. Lozak aurrena oso peloteka derra, atzean behartuz, eta gero ezin hobeto maitu du apetetxeak. Zemat mestu, Europesatik eta mendipuntatik eta ezkarrik asko hartza duten guzti, gara. Zakera Xabi Rekalde sartu da, airez, ez du erantzun, eta hirugarren tantoa horri nintzen. Aber, zenbat konexio dauzkogun orentze, lehen izan dugu momentu bat, begira, 525. Oso ondo da, oso ondo. Ezkarrik asko guztiei, izan dugu puntako momentu bat 640 batekin, gaur izako marka hori zera. Ezkarrik asko hortza duten guzti. Apesetxearen sakea. Zotamanoz, Rekaldean erantzuna bikaina. Gozak erreboten dutik eraman. Rekaldek, 3 territik. Gozak 6tik. Apesegia. Ezkerrez apesetxea zabalera, Rekalde jaso hortxe utzi apesetxeari aukeran. Apesegia boleaz. Lozak eskadutakoa, atzera. Ezkerrez apesegiak. Loza. Bolea Rekalde. Apesegiak atzeratu. Ezegia. Lozak, lotik. Apesegia. Bosteritik Loza. Rekalde zabalera. Apesegiak atzeratu. Unas, apesegia ondo. Apesegia txokon moztu. Ezkerre jaso. Rekaldek. Lozak atzera. Rekaldek, entregatu ez du txarra apesetxeak. Txokon moztu, tanto. Erra. Berak ere gubezaraxe ikusi dugu. Rekaldek zabaldako bide hartuta zeukala. Oso atzean zeuden unez apesegia txokon utzi. Txier, lau. Eta bi. Bai, eta uste dut urdinak hartu dela bere jokua ikusi dutela nola jokatu behar duten. Eta zein gotu dira, bai aurrean eta bai atzean. Akea baina eta pesetxearen zat. Hoi urteko gizutarra. Hor da baina. Zake gurutzatua, Rekalde gairez erantzun. Apesetxea zabalera. Rekalde ondo jarria, berak ere zabalera. Atzera Rekaldek, apesetxea atzera doa pelota bila ezkerrez eraman, Loza aurrean dago, txokoan moztu Rekaldek, Loza jaso, bakoitza bere tokira, Loza atzera eta apesetxea aurrera, apestigiaren pelotaka da. Lozak atzeratu. Zeitik apestigia ondo. Ezkerrez Lozak txokoan. Rekaldek irutik, zabalera amitzeko ere parila dator. Ondo Loza. Boleaz Rekalde. Ezkerrez apesetxea, goitik ondo liberatu du. Boti boleaz apesegia ondo. Apesetxea. Bosteretik apesegia. Gaintxo zabalera apesetxeak, bildu Rekaldek. Lozak eskatu, ezkerrez atzeratu. Apesegiak lotik. Bosterian Loza. Atzera Rekaldek. Seitik Loza. Rekaldek ezkerretxekoan, apesetxea jaso. Apesegiak. Loza. Lauterutik Rekaldek, gantxo zabalera, apesetxea zabaleta jokatu, barruan eta tanto. Bost eta bi. Atzeena pelotariek. Aber beste mesuren bat iritsi zaigun. Eta bezala Antigua auzoko tabernariak agurtuko ditugu.
Oiek irakorri ditugu, egurre, haupa bainat eurra dio azkenak Itxaso Moreno bidagigun mezua. Ba, guazen ba, tabernatan, Antigua auzoan ditugun tabernatan, dazkogun pelotazaleak agurtzera, Zarikan, Oleiosen, Antiguoko bodego jalen ikusi dut, jendatza zegoela, hemen gero, bueno, Bentaberri, Teresatxo, Malandrino, Urgain, aspaldiko, gero Bazkaria gelitzen dut, Asier? Ez, beste konpromisu badiat, eta martxin barri. Hementxe Bazkaria Istingorra elkartean, 120 lagunentzat, eta hor, bi jangela daude, bata ondia, gero bestean txisturariak eta kantariak bilduko direna, ba hor, telebista badago, eta hor ere, kuadrilla, eargizu den, 11-koa, telebista, partidok ikusi, eta plan bikaina. Bodegoian, zeudena bat zesanik ez. Egin zatera gurbero bat. Sakea Beñat apesetxearen zat. Loza debutari izango dugu. Azaroan, Rekalde debutari abenduan. Orainik noski, enpresek erabaki gabe, ze kombinazioarekin, are eta gehiago, Rekalderi izaten zigun Iñaxi Raduneak, orainik esan gabe debutatuko dela. Bueno, ja jakin noski. Zake erantzun duzutan ondo Rekaldek. Ozak. Rekalde. Apeztiak ezkerrez altzeratu. Motibo lehaz apeztiak ezin. Apeztiak tanta. Nola esan duk hori, errandoneak, Rekaldeko oraindik ez dakiela, jakin dugu ba. Abenduan debutatuko dela, ez? Ba, oraindik ez dugu berari esan, elkartzen. Handia deko hori. Zun ez jakin zen debutatu behar zenuela. Jendiak lehena, nik? Bai. Urte berri egunean hor, urtarri baten debutatu zenuen, ez da? Urtarria lau. Elordi eta zu elkarrekin izan zineten? Ez, bera iruan. Bueno, bai, baina, datatan akoratzen ez elkarrekin izan zinetela. Antzeko, bai. Ba, egun gutxiren aldearekin. Bai. Biek urtarrian, nola jakitzen debutatu behar zenuela? Ikut, Diario Baskoko finalaren oste horretan. Baina, Diario Baskoko oste horretan, zeren eta lehenengo debutatu zentzeten 28an agian, abenduan 28an. Eta gero finala zela eta bar, pizta da zeratu zen laura. Bueno, nileko gunean, Xabier Rekalde izatea, bueno, aurten debutatuko duzu, seguro, 2025 da, berak artean etzekin ezarri dela, zarantzekin bezala zotzen zen, eta, bueno, ba, gero esan nahi Ignacio. Egunik eta antiku zen, pilotalekurik ere, baina berarekin kotatzen dutela bai. Eta bien bitarten hemen apesetxeak egin dutantoa, 7 eta 2. Loza. Rekalde, erdi-erdien dezkuro ukitza apesetxea txokoan mozu. Ezkerrez jaso Rekalde. Loza. Ezkerrez. Apesegia. Lozak ezkerrez. Atzero Rekaldek goleaz apesetxean. Rekalderen pelotak da ona da, errebotako zelundotik Lozak eraman. Rekaldek moztu. Golea Rekalde zabalera. Apesetxea zabalen utzi kanpora. Hiru eta 7. Aka Rekalderen zat. Hiru eta 7. Xabier Rekalde. Dute jedarra. Hauta erdian bota egin, sake arroa kontuz, golea zapesetxeak, oia baino barruan. Rekaldek. Lozak ezkerrez jaso. Rekalderen gantza hona da. Jaso apesetxeak. Rekaldek dejala txokora, Loza atzutik etorri zondo. Zabelda moztu Rekaldek, jaso apesetxeak. Ondo Rekalde, baina bi urdinaren izan oso ondo. Loza. Lautik. Ai! Pelota kada ona bai, baina Oskarruman gora joan zaio. Eta gorrien aldeko laugarren tantoa. 4 eta 7, Asier. Bai, oso ondo joltako tantoa, Rekalderen partetik batez ere. Eta gero bikain eman dio Lozak, baina gora joan zaio. Carmelo Loza la calle. Zelerian, 2004ko apirilaren mostea jaiotakoa baino zen
Palmaresean denetik dauka. Zaldibar, Bergara, Espainiako Orezko, Maiarrek, Kopa, Nasara, Elgoibar, bueno, denetik. Rekalde, txokoan moztu, apesetxaren miparetakoa, Rekalde, ai! Aurren oskuinarekin joko zuelakoan, gero ezkerarekin berak egine izan du jokaldia, ez zaio ondo atera, eta Rekalde galdu duen lehenengo pelota 8 eta 4. Bai, apesetxeak ez dio efektu ondirik eman, orduan pelota barruran gatu zaio, eta zen ezin dugu jarri bertan utzien ezin, baina ez eskolen osartu. Bina eta apesetxeak bizutarra. Hogi urte berri egunean betetakoa. Aurten Bergaran azpitza bedun lauterdian, Maiabin azpitza bedun. Eskuin ez Loza. Rekaldek eskerre zairez borra note, bai, barruan da, Lozak ezin eraman. Bost eta 8. Artega. Eta gorriak sartzen nahi da partida. Bere meritu. Hamar. Guztida amairu tanto. Bost eta 8. Sako Rekaldek. Zabela eta duzekea. Lozak zeitik. Zeitik apestik eren pelotak da ederra. Errebote ondotik Lozak eraman. Rekaldek moztu Zabela. Bikaina. Ez zuen asko falta kanpora joateko, baina barroan izan da. Eta Rekalderen tanta bikaina. 6 eta 8. Berriro ikusteko modukoa, hori da gantxo gatzari. Ona. Hake Rekalderen zat. Zabalera, ez du ustekabean luzarrapatu. Rekalde Zabelda, apezitzea Zabeletik jaso, aukeran utzi da Rekalderi, honek atzeratu, boleaz Lozak eraman. Apeztegi aurrera pelota bila. Lozak zeitik, txokoan pelota, Rekaldek, irutik jaso ez da txarra apezitzearen zat. Ezkerrez atzeratu, apeztegia gozo behartuta eraman, biparetako antzeman dio Rekalde zaren gozuen, berak txokora, ala, eta tanto Rekaldek egin. Horantze guzti Asier Arteagak esan dugu, Gorriak partidan sartu dira, tanto batera etorri dira, Asier. Bai, bain... Bost tantos galtzen egon, 7 eta tanto batera etorri dira, 7 eta 8. Uste dut beraien partitik asko zera zuzena jokatzen ari direla. Eta Asieran, meritu dikendu urdine, egin duzen tantoak. Eginak izan betira, beraien partitik. Hakea Rekalderen zat, sakearekin berak tantorik ez, apelitzeak bat egin. Rekalde, sake guritzek da, apelitzeak aire zerantzun. Rekaldek eskuinez, apelitzeak txokoan utzi. Apelitzeak jaso, apelitzeak Zabalera. Rekaldek, beti helburu da apelitzeari pelotak entzea. Lozaren pelotak da bikaina da. Apelitzeak atzeratu. Bost erdian Loza. Rekaldek ezkerrez. Loza Zabalean. Zotaman Rekaldek ondo. Bostetik Loza. Apestigare pelotakada bikaina. Erreboteko zulo ondora doa. Lozak ezkerrez eraman. Ezkerre Rekalderen biparetakoa. Xabi. Azte biparetakoa. Zortzina. Bikaina, Asier. Ikaragarria. Lehengo ezkerrez, ederra izan da, baina eski hau. Bai. Eta denesan monuze. Bai. Ezkutatzea dut. Zortzina. Zakea Xabi Rekaldentzat. Iñakoak genuen, hemen arteko berdinketa bakarra. Eta orain bigarren hau zortzineko. Zakea Loza jaso. Rekalde txegoan, moztu. Jaso, pasetzen, bigarren motean. Rekalderen tanto. Ere ala prozesatu du Xabi Rekaldek, baina Miguel Txepelena aurreko epailare harren ez zegoen, da honek ere eskua bizko jaso. Zuertez izan da, egin dago izan da, bikaina izan da, baina zela intentzia hori gita. Edo ez hain justu gintzen. Rekalderen zazakea.
Lauterrian sake egin eta Zabalera atera. Lozak erantzun. Ezkerrez apestegiak. Aso apestetxea gairez. Rekaldek aukera. Zabalera moztu, tanto. Eta hori ez duela gehiagi iruki. Kantxa horrian utzi du pelota. Apestetxeak lekua galdu baitu. Bere burua saldutu ikusi duenean txokora joan da zuzenean. Erdian behatutzen balitz. Beste aukera bat, utxarteaz baliatuz, beste mesure bat iritsi den, edo zer diozuen jakiteko aukerari badukagun. Ezagit, batzu daude. Erikosteko aukerari daukagun. Zorienak Joanes eta Aintza. Zorienak Joanes eta Aintza berriro. Aupa binat, besarka da Plaentxiko irukoteren partez. Unako, bere parean eserita, bere ondoan goza. Hoi ez nian behin ikusi, Niki, rekalderi izotza edo lepondo. Lepoa jartzen. Boksatzei, baina bera zain ikusi. Hori ikusi bat genuen, osier? Bai, noski, hori... Seinalen ezer egiten diola. Bai. Eta beti dio, seinalen nahi dira. Beste kiroletikan zergatik ez da ikasi, bai pelotariek eta pilotako erak. Ikasi dugu, pegatinak ipurrian jartzen ere da, ezer egiten duela, ba? Eta emaitzen bat emadut aurrerako bat duna, aurrera. Zake Esagerrekaldek, aurretik markagailuan 10 eta 8. Ezkerrez Lozak. Rekaldek ezkerrez indartsu atzeratu Airez. Loza, Bostarrian. Apestegia. Loza. Kadona. Ezkerrez apestegiak. Bostean Loza. Rekalde boleaz galdu duen pelota, dena galdu duen bigarrena. Mintze bukatu da beraien 6 eta gutxeko bolada. Galtzen zeuden 8 eta 4, irabazen egon dira 10 eta 8, 6 eta gutxeko partziala. Orain sakea, baina eta pesetxearen zat. Paritxoa, beharrik gabe sartu da, apestegia jarrita zegoen nundi. Apestegiek tantorik ez du egin, galdu ere ez dugun dakarra. Zabalera apestetxeak ondo Rekalde pelota jasoz. Loza, ezkerrez atzeretu. Estadistiken kasilla, itxean dauka. Ez egindako, ez daudekako, eta Rekalde galdu duen pelotarekin partiduro 3. berdinketa. Rekalde galdu duen 3. pelota da. Amarna. Ina, Zortzina, Amarna. Bakea apestetxearen zat. Hor da baina. Zabalean bote egin, sake atera. Rekalde gaire zerantzun. Apestetxearen gaitza. Askotan esaten duen bezala. Sake azpaldi madio zaurlari edikentzen, Asier, arrisko hori daukazu. Ondo erantzun du Rekalde, baina hor egon da. Apestetxea, sake erresto eta gantxo batekin. Horiko berak ere zinez egin dugu, erra, matxean. Maika eta nar. Egia. Zunioz Loza. Gasa apestegia. Irutik Loza. Apestegiak ezkerra irez. Apestetxea txekora. Apestegia atzetik etorri eta azkarrez jaso. Lozak atzeratu. Rekaldek azkerra irez. Loza. Lautoritik. Apestegia zeitik ezkerrez. Lozaren pelota kada hona da. Rekalderen bolea de bai txekoan. Apestetxeak irutik atzeratu. Boleaz apestegia. Ezkerren Lozak. Apestegiaren bolea dikaina. Apestetxeak atzeratu. Ezkerrez aire zunaz apestegiak ondo. Txokoan. Rekaldek ezkerrez aire zeraban barruan da pelota. Loza. Ze pelota eraman duen lehenu apestegia. Apestegia bostetik ezkerrez. Apestetxeak aukera. Zabalera moztune, kantxarrien utzi, eskura, biparetakoa Rekaldek. Apestetxea txokora. Rekaldek, apestegiak eskatu dio, Rekalde bera jokatu nahi izan du. Jokatu ere bai, galdu ezkerrez pelota. 12 eta 10, leheno gorrien bolada izan dugu 4 eta 8ko partzialarekin, orain Urdinen bolada da, 4 eta 8koarekin. Apestegia deitu dio Rekaldari eta zenia, atorre, Ongi izkautako atxeden aldia. Rekaldek 3 tanto latz egin ditu eta azken gero bera galdu ditu. Dena bera egiten dira.
Gainera apaztikak eskatu dio pelota, baina bera jokatu nahi izan du. 12 eta 10. Hasi lehenengo bi partiduak estuak eta onak izan baldin egituko, hau behintzat estua badaukagu. Eta egindako tantoei begiratzen baldin badiogu, aurrelari bakoitzak 7 tanto egin ditu. Gau, izi. Arruzak bat egin du. Egi altzatu da. Dena dute berriketarako tartea. Eta arruzitza aski itzegiten. Apaztegiak esan dio Rekalde izan beharrekoa. Eta jokoa eteni dut. Bai, Rekalderi. Eta lanera. Hor da bezitzea. Ezkarra majo, pelot batera da, pezegia. Lozak lautik. Gozean apezegia. Apezitzea pelota bila ikutor dira. Ara, bertati dejada botan egizan du. Txapara jontzaio. Apezitzea galdu du 3. pelota da. 11 eta 12. Rekalde. Apezitzea gairi zerantzun. Rekaldeko, eta lehen bai, lehen bukatu nahi izan du tantoa, bukatu du, baina urdinentzat. Txak errezko tanto egin izan dut, ezkerrez txapara bete-bete joan da pelota, 13 eta 12. Apezitzea sakean. Rekaldek erantzun, Zabalera da torpelota, Carmelo Loza ere bai, kontakantzatik ondo bildu, Apezegia bostetik. Utzi apezitzea. Animatu bere laguna, Sotamano Apezegia. Ezkerrez apezitzea minik egin gabe. Atzera Apezegiak, Lozak ezkerra irez. Rekaldek aukerako pelota dauka. Indartzu atzeratu errebotera doa. Zeitik Carmelo ondo. Rekaldek boztu txekoan. Jaso Apezitzeak. Irrizteginez Rekaldek Zabalera. Dejada Zabalen utzi. Ara. Dejada Zabalean utzi. Apezitzea iritsi da. Unaxe Apezegia pelota hortara berak ere jokaldean izan du. Baina Apezitzaren zatantoa. Tanto no se te puede. Ondo gutxi da, Ez baita, lista bagarrik eskoen nire ondo sortu behar da eta horretu den zaila. Malauta maika. Bainat, sakarekin dando bat. Dagerrekaldek bakar ere ez. Horda bainat. Apezegia jaso. Ezkerrez Loza. Rekaldek ezkerrez. Boleaz Lozak. Egia. Errebotako zuru ondora Lozak ezkerrez. Justu eraman. Rekalderen pelotak adatzera. Lozak airez. Oso ondo Carmelo. Rekalde Zabaletik moztu txapa gainean. Tanto. Ona Rekalde. Amabi eta malau. Ies egin nahi, ez ies egin. Ez da garrapatu nahi eta ezin harrapatu. Hortze da gitza da bete. Amabi eta malau. 26 minutuko partido. Kalitatez orain gozizan honik egiruetan eskerrena. Bai, bai. Baina oso eki. Zaka Rekalderen zat. Zabalen atera du. Ozak, arreboto ondotik erantzun. Etxeak irutik azterkadarik gaina. Apezegiak, zeitik. Loza. Airez, Rekalde. Bozetik Loza. Rekalde Zabalera moztu dona du. Apezizia txokera, hobea.
batek Zabalera mozutako hasier ona, baino besteak Zabaletik txokora bideli edo, hobea. Bai, gantxoa oso nintzen da, 15-12. Jarrita zegoen, eta jarrita egon da, kontraesorako aukera ikusi du eta bikaina, inako txokoan. Azkarra eta ona. 15-12. Tanto garrantzitsua hau, oso garrantzitsua. Sake apezitzeak, Sotamanoz Rekalde. Gauzaren pelotaka da. Sotamanoz apeztegia. Apezitzeak botera iritik. Bolea apeztegia ondo. Loza. Apeztegiaren bolea. Apezitzeak ezkerrez txokoan. Rekalde jaso. Loza. Lauteritik, ona du pelotaka da. Ez apeztegia gora. Galduen aurrena ez da? Bai, aurrena. Tantorik ez du egin, galdu hause aurrena. Lan oso txukun egiten ari da. 16-12. Oso serioa. Bai, eta tanto garrantzitsua zen, 16-12 eta sakea da, 13-15 eta sakea zure alde. Alde handia da. Estadistikak errepasatuz, 28 minutuko partidua, aurrelaritan Rekaldek egindako 8 galdutako 5, apezetxeak egindako 9 egitetik bat sakearekin, 3 pelota galdu eta atzelarietan Lozak bat egin du, Aztegiak ez du bakararekin eta biak pelota bana galdu dute. Gero igual, aztu ingo zik, aztu egin nago. Hemen ditudan engile bilkein hauek, lan edarra egiten ari dira egin dute, txapeketa guztian, abitxek agortu behar ditugu, kamarakin da realizatzen ari diren. Me subo un poco pinchado Ander, ¿no? Nakita Ander, Manes Crespo, Manes Alkezar, Bixen Abiano, eta Josu Ortela, kamarakin, para mugikorrarekin kantxatik ari dira. Apeztegia kantxan da, Loza altzatu da, apezetxeare bai, Rekalde, hori kantxan. 16-12. Urdinak, partidu galderik handiena, 5 handoko izan dute, 7 eta 2. Hor da apezetzea. Sake atera du. Bozetik apeztegia. Apezetzea Zabalera moztu, Rekaldek ondo joso. Loza aurre la pelota bila. Irutik, ez du gozatu. Apeztegia lauti jaso atzera. Apezetxeak eraman. Rekaldek aukerako pelota. Indartzu atzeratu, Zabalera dator, utzi, eta tanto Rekaldek. Kanpora joango zenuen ustea zuen goizuetarrak, baina ez, 5. kuadro parean, ikaina pelotaka da Rekalderena. Hemen ikusiko dugu eki. Bai. Barruan garri. Beti izaten duguna, tantaskora esaten dugu, baina orain ere zanarrako asko balio zuen. Ez da berri niri tantora egon, hauden bezala edo gozteko aldearekin egon. Rekaldek oso boto tentea egin dio ondo jaso du, ondo atera duzakea. Erantzun Lozak. Rekalderen pelotaka da. Ezkerrez Lozak. Rekaldek. Gantzo arroa minik egin gabe. Apeztegiak Zabaletik ezkerrez atzeratu. Apeztegia. 3 uteritik atzera Lozak. Apeztegiaren pelotaka da oso ona da. Ona ez, oso ona. 6 Lozak. Rekaldek ezkerrez, Zabalera. Apeztegia jaso. Rekaldek gotera, moztu txapaganean, Loza jaso. Apeztegia girotik bikaina pelotaka dago ere unaz. Errebote dutik Lozak eraman. Rekaldek, Zabalean luze jokatu. Loza jaso. Rekalderen bolea. Ezkerrez txekoan apeztegiak honek bai. Rekaldek ez du bere aukera aprobetxatu. Eskura utzirio apeztegiari eta goizuetarrak ez du barkatu. Amazazpi eta amaik. Apezetxaretzu sake. Sakearekin tanto bat berak, Rekaldek bakarra da. Sake atera da apezetxeak. Eskoinez apeztegiak erantzun. Loza. Errebotu dutik apeztegiak eraman. Apezetxea. Rekaldek iruti Zabalera. Zabalera! Apezetxearen gantza eta 18 garna. 18 eta 13. Bigarren aldiz,
Asier, partidu galderik gaudena. Zazpi eta bien ezalatze, orain. Eta eruditzen zaitu horrengo. Zazpi eta amairu. Horrengo nahiz dugula gorin boterik ikusiko eruditzen. Zake apezetxeak. Zapeketari atariko batekin ekin zioten, egiuren elortze kontra jokatuz. Gero Zubizarri eta Landa Fernandezatik ligeian menderatu zituzten. Finalerritan ere partidu bikaina eginez lortu zuten finalerako txartela. Lizeaga eta Bernaola errez menderatuz eta orain finalean ikuskizun dago ze gertatuko den. Baina momentuz finale irabazteko aukera asko dute. 19 eta 16. Partiduko alderik gaundien hasier horrentxe. Rekaldek botatako biparetakoa arroegi joan da, kanpora, eta zitantoko aldea, esango dut, bai, asko dena. Baina, lehen, adibidez, deskatan, 34 egon dira, zitantoko aldearekin, gero galdu egin dute. Eretzita mairu. Pelota zalea gustora, eta pentsatu nahi dut, hor, telebistaz jarraitzen ari zalte lagunak ere, gustara izango zaratela. Horantze berdan, 567 lagun. Azkenengo mazua, lehen dik enokana zen, Plaintxiko irukotearen partez, aupa bainat eta besarkada bat zioena. Kantxan ja, una xapeztekea, altzatu da loza, bi aurrelariak eserita, Rekalde freskagarriarekin, APZ-a prest zake ateratzeko. 34 minutu partiduak, eta bainat APZ-a zake ateratzeko. Hor da baina, Lauterdian zabalean bote egin, Rekaldek botera bostetik erantzun. Lozaren pelotakada aparta. Erreboteko zulundotik APZ-ak ezkarrez atera. Loza, iruterretik, ondo Carmelo, APZ-ak ezkarrez eraman. APZ-a dejada zabalera, Rekaldek, bigarren remotean dio juezak. Zalantza daukat. Arteaga. Nire zalantzan geratu nizta Rekalderen... Aber, errepikapenak. Keixo ikusita. Aber, errepikapenak. Nire iruditu zaituna izan dela. Ja, epatek erabakin dugu. Zalantzak izan ditzen. Kamera horrekin asmatzen badi hau, txikita. Oso zaila. Mira, Rekalderen keixua... 23. Esan gura izan da. APZ-aren sakea. Rekaldek azkarrez moztu zabalera, APZ-ak bota dejada zabalera. Rekalde APZ-a txokoan, 21. 21 eta amairu. Ez nazatera urdinak ja amore eman dutenik. Baina bai ikusten dutela ia oso aukera gutxirekin daudela hor. APZ-a gutxi duen pelota hortara mugitu ere ez dira egin. Gaina eta APZ-aren azken sakea. Hor da bezetarra. Sake atera du. APZ-ak ezkarrez. Lautik Lozaren pelotaka da. Bolea Rekalde. Txokan utzi. APZ-ak zabalda. Rekaldek. Lozak ezker paletara eta bukatu da partidua. Eta bukatu da aurtengo Antigoko pelota txaldeketa. 22 amaitzarekin. Neurketak 36 minutuko iraupena. Eta merezeteko garaipena. Zalantzari gabe, esan genuen bikote hau... Oso ondo... Aurreka... Irabatea... Txapelatik etxea... Oso seguru Carmelo Loza, azkenengo tantoa bera bukatu du. Denetik Xabier Rekalde eta Unas APZ-ak zat. APZ-ak lan handia egin du bainozko dominatu. Xabier Rekaldek tanto ederrazko egin ditu. Baina gero prezipiteta jokatu askotan. Eta 22 eta amairukoaz garaipena bainat APZ-a Lozaren zat, 36 minutuko partidua. Zen abarmentzen diazu partiduetatik, Asier? Ikusi ditugun tantoak. Nik uste ez dara igual pelota partidu bezala orokorki hartuta pelota partidu osoa izan. Tanto pikainak ikusi ditugu, bai APZ-aren aldetik eta baita Rekalderen aldetik.
esango nu Rekaldek tanto ederrak egin dutela, baina gehitxo galdu dela, eta urdinen partitik esan, Lozak oso lan isila, baina oso zona egin duela, eta pezetxeak oso ongi bukatu dela, oso ongi aprobetxatu dela hori. Bana protagonisten bila, ea ze kontatzen diguten irabazlean ez galtzaileak, sari banaketara ja astera dikoan. Bigaitik. Orainera begira dagoen espazio bat da ingurunea. Badago bizitzen geratzeko aukeratu dugun leku bat, hazteko moduko txokoa, itzultzeko moduko helmuga. Loyola gara, une berezien, proiektuen eta etxe bihurtzen diren guneen sustatzaileak. 50 urte baino gehiago daramatzagu presente Euskadin, Nafarroan, Valentzian, Andaluzian eta Katalunian. 100 sustapen baino gehiago, 5.000 etxe eraiki eta 5.000 amets bete ditugu. Konpromisoa dugu kalitatearekin, teknologia berriekin eta jasangarritasunarekin. Loyolan, badakigu pertsona bakoitza, familia bakoitza berdingabea dela, horregatik, bila dabiltzan etxea egia bihurtzen dugu. Loyola, bizitzeko espazioak. Buena. Muchas gracias. Bonita final, perfecto para ti, partido relativamente cómodo y el último tanto para ti, no se puede pedir más. Sí, la verdad que sí, contentos con el gran partido que hemos hecho hoy, pero bueno, ha habido al principio en el partido que hemos tenido ahí, porque yo no gozaba y ellos nos han hecho más tantos, pero bueno, luego hemos podido volver a nuestro ritmo de juego como siempre y hemos podido hacerles mucho daño. Beñat, mucho ritmo, muchos tantos terminados, tú atrás seguro, le has dominado casi siempre a Pazteguía. Sí, la verdad que Beñat ha estado muy bien adelante, ha terminado todo lo que ha tenido, todas las oportunidades las ha aprovechado y eso a mí me ha dado confianza y también he podido gozar de pelota y la verdad que he estado muy cómodo. El primer día comentábamos que para mucha gente pues era sorprendente que vosotros jugarais una previa, pero el final no ha venido mal. 5 partidos, sí. El primero de rodaje, habéis ido subiendo de nivel en cada partido, no ha estado mal. Sí, bueno, la verdad que la previa nos ha venido muy bien porque al final viene rodado al torneo y eso sobre todo en este frontón es muy importante, venir para cogerle el bote y las posturas al frontón y la verdad que yo creo que nos ha venido muy bien jugar la previa, estos 5 partidos. Me decías que ahora tenías Lezo, ¿no? El siguiente torneo. Sí, la semana que viene el jueves juego en Lezo y ahora de momento solo tenemos ese torneo. Y luego ya a esperar, esperar al 15 de noviembre. Eso es, y luego ya a prepararse, a dar todo para llegar lo mejor posible al debut. Enhorabuena y mucha suerte. Muchas gracias. Ea Beñatek ze kontatzen digun. Beñat. Zorionak, Beñat. Eskerrik asko. Ezin gehiago eskatu, partido de berra atera zizu finalean. Bai, egia esaten nahi bat ez dut asko disfrutatu, Gu bai. Zuekin batzutu, minio. Ni beste partidutan asko zeokio sentitu naiz, gaur presiokin. Naiz gustora ditu, minio, bueno, tanto politia bukatu ju. Intxu tantok, defenditu ere bai, eta azkenen gure aldera hori da eta oso kontentu. Bai, gainera, ia beti bezala bat toki guztietan, txokoan noski, zabalean noski, atzerare, bai, harritu egin pelota bat botera restatzeria, bostera jotorri zera. Bai, bueno, gaur bai denetik indut, ez? Zu santzumezela zabalen txokon, asko defenditu dute besteke, eta, bueno, gaur leheno minio txispa gutxiokin notatu naiz, etzian nahi xatetzen pilota, ezkerrakin eta beste unatan askoz gehiago gozatu du, minio, bueno, bai, tanto bukatu juta pozik. Rekalde, estogo bat, esperoko zen segurunik, ez da? Utxegin ere, espero baino gehiago utxegin du, hor bentaja izan da zurezat. Bai, Rekalde normalen bere utxagilen txo, minio, bueno, azken aldin oso ongi zabilan, etzun bate faiatzen, eta Rekaldek ez bado faiatzen oso zaila da bere ritmori eustera, ez? Eta, bueno, gaur faio batzukintxo gure mesede, eta horrek elandu diroa zen. Goizetetik jende asko ebili da torneoan, 5 egunez egon zerate hemen, 5 partidu, 5 irabazitaten gustora joango dira. Bai, egia esaten nahi bazo oso babestua sentitu naiz, eunero jende asko, gaur jende asko torri da,
Goizen 7 ja kotxe asko helduzian herritik beti, ni esnatuan itzan ja nervioso, eta kotxe asko ikusten itun goitik beti, eta egia esan oso kontentu horrekin. Babes handia eman diate eta oso pozik. Saluditu zu, han goizutan gelditu diren lagunak eta familikoak eta saluditu zu. Bai, familia saluen dauki eta besarka handi bat berari eta egongo ba. Bale? Zorionak. Eskerrik asko. Unaxa bezegia, pena izan daba, pena. Bai, ez, azkenean pena ez duela borrokatzal izan, ez, nahiko erdi arte hor egon gara, baina gero alde egin diute eta ez du gure mailarik eman, ez, gaur. Lehenengo partea eta bigarren partea oso diferenteak zuentzat, ez dakit ja Xabier ere orduri ikusten nuen, ez zuen asmatzen oso bi parte desberdin. Bai, ez, esaten zian ez, hasieratik ja tensionatu dezala zegoela ez, eta nabaitu dut ez, eta ez du eguna izan, apetze txagasko asmatu du, lozak ere eman egin dio, eta azkenean beraien herriman jolastu dugu, eta hor berai irabaztea zinezkoa. Zile gizta ondo dago, baina ez da nahikoa, za? Ez, txapelketa hona egin dugu, baina azkenean denak irabazi nahi dugu, eta bate bakarrik irabazten du, gaur oso ongi jolastu egin irabazten egin nun, ez du gure maila eman, eta urrengo batean beharko du. Hau hemen bukatu da, ez dakit beste torneori ematen zauden, edo hemendik aurrera zer dokazun? Orain Lezoko txapelketa hasten gara urrengo astean, eta abertzen moduz. Saiatuko gara hor maila hona ematen eta irabazten. Zinekin zauden Lezon? Zubizarretakin. Así que a ver. Ba, suerte, Unax. Vale, mi esker. Ea Rekalde ze kontatzen digun. Xabier, pena izan dela? Bai, pena handia. Ni uste dut nire mailatik urrin egon nazela, hasieratik beteta moduan, nekatuta, presioa, tentsioagatik eta denbora guztian inkomodo sentitu naz, eta uste dut opari asko indoa zela, ez dut nire maila gaur eman. Beste partiduetan bai, gaur ez dut nire maila eman. Ondo dago rekonozitzea, 2 eta 4, ematen zuen baietz, baino gero gehiago izan dira, Loza seguru bat, Beñatek asko asmatu du. Bai, nik uste hauko zuloan pelota asko itxidotxeaz, eta gero berak oso ondo asmatu dau, eta aurre kontrarioak zoriontzea besterik ez dau. Inaxi horren norekin jaun gera, hemen festivalazio aurretik, eta esan digo, bai, Rekaldek aurten debutatuko du, abenduan segurunik. Niri ere partidua hasi aurretik hori izan dit, egi esan asko postunaz, eta, hori, esan dutxuten moduan, partidua hasieratik tentsioa, nik uste horregatik etorri dela nekea, ze normalean fizikoki eta buruz-burukoa jokatzen eta fizikoki oso ondo aurkitzen naz, baina horixe. Berri horrekin posi. Nun edo noiz debutatuko duzun? Esan aldizun, nun edo noiz debutatuko duzun? Ez dit esan. Eskerrak, partidua hasi aurretik eskerrak esan didan, ze partidura gero. Orain zer, hauen bukatu da, beste torneore ama, zer daukazu? Orain Lezo hasten da. Zeinekin zaude Lezon? Ez, Lauterdikoa. Beñaten kontra, así que rebantxa horre atope jango naz, preparatu ditela. Eskerrik asko eta animo. Eskerrik asko. Torneoak eman berrekoak eman ditu, eta orain sari banaketa ekitaldia, emakumezkoen sariak irabazleentzat Madalan Etxegarai, Enara Gaminde, Donostiko alkatea eta Antigoko pelotazaleak elkarteko Agustin Soriano irabazlei txapelak eta kopak ematen. Esango nuke, ia inortzen ez dela mugitu hemen. Jendez lepo dauden armailetatik. Promesa mailako sari banaketara. Oian Etxeberria eta Mikel Leonet. Oiartzu Arrak azpitza belduna, jendearen txalo artean.
Eta orain maila hontan saria jasoko dute txapeldunak, Joanes Estauk eta Intza Garañok, eta Joanes Estauk gainera beste sari bat ere eman diote. Proiekzio gehien duen pelotarirena. Kamarak hartuko ditu bi protagonistak hor daude elkar besarkatuz gustora. Bueno, eta horren txapeldunen ordua da, promesa mailan gizonezkoetan, txapelduna jasoko ditugu, final estua izan da benetan, beraio dira Joanes Estauk eta Intza Garaño, txapeldunen baietako, Hau ere jarraitzaile asko ekarri dute, eta pozik dira biak. Polita gelditzen da, sari banaketarako, pelotariak berriro txuriz jantzita aldatuta etortzea. Donostiko udaletxeko Kirol zinegotzia eta Angel Nieto, Antigoko pelota elkarteko presidente ordea. Sari banaketan. Elite mailakoa falta zaizkigu. Urrengoak hurbiltzen hor sari banaketara elite mailako galtzaileak izango dira. Xabier Rekalde eta Unax Apeztegia. izan diren pilotarien garaikunak emango ditugu. Elite maila gizonezkoetan, guazak jasotzea eliteko azpitxapelunak izan direnak, beraiek dira Xabier Rekalde eta Unax Apeztegia. Xabier Rekalde eta Unax Apeztegia. Eta elite mailako, gorengo mailako irabazlentzat, baina eta pezetxea eta Carmelo Lozarentzat, orantxe deia. Txapeldun geratu diren bi pelotariak jasoko ditugu. Beraiek dira, etorri daitezela, Beñat Apezetxea eta Carmelo Lota. Bueno. Hau da, jendearen erantzuna. Angel Nieto, Antigoko pelota zaleok elkarteko presidente ordea eta Eneko Goia Donostiko alkatea. Bakoitzari dagokion garaikurra eta bereziki gehien estimatzen den saria, txapela. Pilotari kolaboratzaile, udaletxe, danok hemen, aterako dugu alkazia bat. Bueno, abukatu daba. 77. edizioan joan zaigun Antigoko pelota txapleketa. 11 jaialdi, atariko bi izan genituen eta begira. Atariko Apezetxea eta Loza elite mailan txapeldun izan dira. Jendeak erantzun ezin hobea eman digu, egorelia zesanik ez. Toke ikusten bezalaxe, 3 lagunetan bero ikaragarriak egin ditu, baina finalerako benetan aitzakirik ez dauka, ez Donostiak behin ere ez eguraldiak, ez pelotalekuak. Eta alkateak esan diguna, urren urterako pentsatu beharko dela, zer egin zaila da, hemen jende gehiagorentzako edukira moldatzea, eta beste gauza da, moldatuta ere beti gedituko dela jendea pelotalekura sartzeko modurik gabe. Leheno izan dugu gurekin partida bukatutak gero Joanes Estauk, baina nahi nuke berriro gurekin izatea beste sari berezi bat jaso duelako. Proiekzio gehien
duen pelotariarena, ea ikusten gaituen Johannesek. Johannes! Bai, ja, keinu egin diogu, aurrena hor argazkirako txapelduna daudetz, 3 mailatako txapeldunak, eta argazki hori atera orduko, gure saia agurtzeko, gurekin izango dugu sari bereziei hori eman diotena. Ezakite, etorkizunari begira, ze izango duen, 19 urte dauzkalako, baino, pelotalekura etortzen diren adituen ustez, proiekzio gehien duen pelotaria. Intza Garañorekin batera aparteko txapelketa egin dute, eta bereziki azpimarratzekoa, 2 partiduak... eta beste lagun batera badaukagu agurtzeko. Unai. Lehen Inaxio Errandona izan dugu, baina Unai Apeztegi ere hementxe daukagu. Baikotik etorria, Arratsaldeon. Berdin. Pena pixka batekin. Bai, bueno, uste baino errexio hori abazi dute, irabaztea duzutela banakian, baina pentsatzen duen lanak egon mango zutela. Pentsatzen du, pixka bat aurrean gehiago jokatu dutela partidu irabazteko. Eta normalean ere denok espero genuen, Rekaldaren handi partidu gehiago, baina utzegin ere gehiago egin du, gainerakoan Unax oso ondo ibili da. Komentatzeko honen ia bukaera arte ez duela tantorik egin ez du egin, baina galdu ere ez. Eta hor egon da aldea, ezta? Bai, bakizu Beñat hemen peligrosu da, Beñat hemen goiztutuko zakurra edo erbi inozala bizi biltzen da eta kontran eta oso ongi jokatzen du, ez? Eta nik uste nuen partidua pixka bat atera batzutela atzego, baina, bueno, benek Rekaldekin izan du irabazi aurrian eta uste dut alde hortik joan dela partidua. Leheno, Inaxiok eman dugu berri, Asperen kasuan, orain pasatuko dela, bueno, azaroan pasatuko dela Loza, abenduan pasatuko dela Rekalde, zuen kasuan Amiano pasatzen zuen, Zumaiakoa Etxabin Astiakoa irabazi berri du, hori pasatzen zuen orain, ezta? Momentuan gure enpresa behintzat ni dakidana Amiano pasten da, eta momentuan ez da gehiago... Unax zuekin dabil, ez? Bai, gurekin dabil, bai. Bueno, hor da biltzen entrenatzen, hemen laninen segitu behar da, eta, bueno, esperuan tokatzen badoz patien aukera, esperuan, eta lan egin behar da, hemen besta besterikan. Eskerrik asko, animo. Zuri, vale. A ber, ze kontatzen digun. Eta honekin ja, agurtuko dugu. Ator. Garaikurra, txapela, proiektzio gehien duen pelotariaren saria, ez dago Makela? Ez. Buah, increíble. Gaina hor neon, da Johannes testa guatxo eta, ahi badio, eta behidatu eta dena nahi da, eta atein markot. Da, gero esan diat, zera, proiektzio ondo ina. Hala, promesio gehien duen pelotaria? Ez dakit, ala dezitu du, ni egia esan oso guztu ibili naiz falta motakot, txapelketa, urte oso zehar, buah, eharra, eta ez dakit ala da noez, hemen batzu daude, la hostia batu duela, Garaño, terribleareke proiezio latza du, da Mikel da, denak, oian ebai da. Bueno, nahi eman diate, baino hemen dena merezi du. Zorionak. Eskerrik asko Iñaki. Bueno, gure aldetik besterik ez, oso gustora izan gara zuekin, zuek ere seguru, ala nahi genuke bintzat, gustora egon izana, elkarrekin izan geran 11 egun hauetan, egia esan labur egin zaizkigu beti 11 egunetako kontakizunak, naiz ordutan aurrera joan, gaur bezala 3 urdutik pasako lana, oso gustora ditu gara eta hori zen genuke. Zuek ere gustora izan baldin mazerate, datorren urtean denok ere ondo baldin bagara, hementxe ikusen izatuztegu, eskerrik asko denoi, Arratsaldeon, 78 datorren urtean.